Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, ondo altzaudete egoaize honekin, kontuz haize ufadekin gogorrak izango dira eta. Esaten dute egoaizea eroaizea dela, eta barearen ostean ekaitza datorrela. Beraz, kontu zibili. Bat eguraldiaren iragarpenarekin eta bestea atxotitzekin. Luzea izango da aste artea. Pentsa, goizean ona bidean etorri naiz pentsatuz altzak ez du bihotzik ez da gaztanberak ez durrik eta horrelakoak. Baina tira, seriotasun pixka behar dugu. Bai, ea zer dion egutegiak. Begira, gaur urriak 17 minaren aurkako eguna da. Gutxienez, eta ziur gaude gehiago izango direla, 300 bat euskal abestitan aipatzen da mina hitza. Pantxo eta Peiok eguna doa argitzera, nigar eta minak ere sortzera. Benito Lertxundiren bihotzean sua olerkari penatuaren gozo eta mina modio eta kanta. Kentzazpiren zenbat negar eta zenbat min. Edo minaren erregina, anarik dio, utxa baita minaren funtsa, gu mintzen mugitzen gaituena, utxa. Badakizue, minarentzat orfidentalak. Ilea eta beldurrak, baino zenet zaizkizunak. Animalia horrek bere bizkarrean idatzita da. Orfidentalak beharko ditugu, bai, egun hauetako albistek sortzen diguten mina jasangaitzagoa izateko. Jasangaitzagoa ez izateko. Gazako irudiek bihotza uzkurtzen digute. Laguntza humanitarioa prest dago Egipton Gazan sartzeko zain, baina Rafahko pasabideak itxita jarraitzen du. Zaila izango da bai, min hori abestietan islatzea, hain da handia. Letren ordez, liburuak eta liburuak beharko ditugu gertatzen ari den azaltzeko. Zorionez, dagoeneko baditugu batzuk. Begoña Bilbao Albonigak Palestina zure mina liburu idatzi zuen 2004an. Gazako erietxe batean komatik atera den emakumea da protagonista. Hay un cielo que revienta estrellas y en las cárceles duermen sospechas hoy y los niños juegan a la guerra. Yo soy la raíz de la tierra en que estoy. Quedan hombres muertos en la acera y el futuro tira piedras al convoy. Y la vida murallada. Suntsituko dute Gaza, suntsituko dituzte familia osoak, suntsituko dute gizarte oso bat. Eta bizirauten duten Gazako umeen testigantzek amesgaiztoak eragingo dizkigute. Ume asko baitaude Gazan. Biztanleen 140 inguru 15 urtetik beherakoak dira. Palestinako estatistika bulegoaren kalkuluen arabera. Grasa Mahelek The Impact of Armed Conflict on Children gatazka armatuaren eragina aurrengan ikerketa egin zuen 86an eta Nazio Batuen erakundean aurkeztu. Goiuri, Horren eraginez, umeen babeserako resoluzioa onartu zuen erakundeak, baina egungo Palestinan ez da bermatzen. Incómoda y frágil nuestro legado. Mírame, existo, sueño y respiro aunque algo cansado. Llevaré hasta tu casa ramas de olivo en mis manos. Futuro aplazado, duro camino del refugiado. Luces errantes en tierra extraña, sombras de... Bada, gaurko egunez jaio zen Grasa Machel Inkadinen politikari eta ekintzaile Mozambiketarra da Marshall, egun emakumeen eta umeen eskubideen nazioarteko defendatzailea. Nelson Mandela, Hego Afrikako presidente ohiaren alarguna. Machelek aztertu du Mozambike, aztertu du Sierra Leona eta aztertu du Sahara. Aitzindaria izan da benetan nazioarteko gatazkak ikertzen. Epa, lotura, Sahara eta emakume aitzindaria. Gaurko egunez, oso aspaldi jaio baitzen Alexin Tin, herberetar argazkilaria eta esploratzailea. Saharako basamurtua gurutzatzen saiatu zen lehenengo emakumea. 1879ko urtarrian Tuareg tribuak ezagutzeko saiakera egin zuen, baina zoritxarrez abuztuaren batean, goizaldean,
Murzuketik gateko bidean hil egin zuten. Esploradore nekatu batek zer ikus lezake tristeziaren metro kuadratu baten mugetan imoiondo. Beste esploratzaile bat aipatuko dut. Nik orduan gaurko egunez jaio zen Mae Jemaison estatubatuar astronauta. Espazioera bidaiatu duen lehenengo emakume afroamerikarra. Zorionak, Mae. Aurrengo protagonista ez dut uste espaziora iritsi zenik, baina Massachusettsko Teknologia Institutu ospetsura bai. Gaurko egunez jaio zen Sofia Hayden Bennett txiletar jatorriko estatubatuar arkitektoa. Massachusettsko Teknologia Institutuan graduatu zen lehenengo emakumea. Saharako basamortua, espazioa, unibertsitatea, ziur naiz 17. mendean sorgintzat joko zituztela denak. Beste berorik zure musuen sua, baino ez dugu nahi. Beste berorik zure musuen sua, baino ez dugu nahi. Beste berorik. Sorgin parrori? Ni ere sorgina naizelako. Gure portura, basotik labarretaraino. Ez dugu nahi beste berorik zure musuen sua, baino. Gaurko egunez jaio zen Andy Shantran sorgina izatearen akusaziopean bizirik errezuten emakumeetako bat. Sorginez beteko zaigu gaur estudioa. Miriam López etorriko da adinkide voluntario talde aurkeztera. Maider Garaikotxeare badator mintzola egitasmoaren izenean. Udazkenean zehar egitasmo mordo antolatu dituzte eta bihar bertan egingo dute lehena. Sorgin gehiago ere bai. Maialen Telabide etorriko da Tenorio Junior musikariaz hitz egitera. Ea ze kontatzen digun. Eta Arkakusok ezkontzaren ostean nolako biharamuna izan duen azalduko digu. Tira, biharamunak biharamun, gaurkoa urriak 17 ditu eta asteartea da ongitorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin, Jaun Andreok, gaur trenaren zaio 20 minutu bizitza pasatzen ikusten ibili den gizona. Julen Goikoetxe Arbegozu, egunon? Massachusettstik egunon. Zuekin, Jaun Andreok, gaur 20 minutuz eta 24 orduz sorginkerietan dabilen emakumea. Goiuri ez eizarandia. Egunon. Egunon, sorgin. Kaixo. Eta izketan ari zaizuena, Uinigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 644 du, urriak 17, goizak 10 eta 14 minutu, eta guementxe irurak zuekin bat egiteko dagoeneko txatasutan daukagu egunon guztioi, Indio, Ker, Gorka, Spiderman eta kompainia, eta ongietorri, bigarren kafera, baita zuri entzule, eta baita zuri lagun, eta hortxe bestaldean zabiltzaten guztioi. Esan da bezala, 10 eta 4 eta gu gaurko saioa abiatzeko moduan ere bagara. Kantu honekin, ez da kantu politikoa, alaxe izena du, no es una canción política. El 12 de agosto de 2021 volví a casa en tren. Una mujer estaba sentada a mi lado, viendo en su móvil una foto de una virgen con una banda de puta. Solo que la virgen no era virgen y la puta era yo. Hoy es un día cualquiera, en un año cualquiera, y esto no es una canción política. Esto no es una canción política.
Goizeko 10:16 indartxu, Zararen azken lana, baina maite dutekin ere abiatu beharko dugu. Hemen txatean dagoeneko lehenengoa bota digute. Tira, maite duta baino maiteko nuke bat da. Bai? Bai, Gorkak dio nire maite duta da, baina esan nahi du nire maite nuke da, edo euskalo, maiteko nuke noiz bai norbaitek gonbidatzen banau gosaltzera. Zeizau Giberri edo Donostian, Kristina Horia, bueno, denak balio dio Gorkari. Gu gozaltzera gonbidatzeko eskaxa marga biltza. Bai, gu goizetik egiten dugu irratsaioa, eta beraz, lehenago etorri behar dugu, gidoiak prestatu, musika aukeratu, gozaltzeko nahiko zaila. Hori bai, norbaitek kroasanak, gaietak, pastak, edo zerrekarri nahiko baligu, dena ondo, ongitorrek zarete. Tira, eta nork dio gozaria goizean izan behar duela? Agian, geratu baitezke gozaltzeko arratsaldeko 5:00. Zergatik egin behar dugu beti bizitzan, gizarteak ezarritako arau guztiak bete. Arazoa da nik goizetan, gozo eta gaziaren artean normalean gazirako joera izaten dudala, eta goizak aurrera egin ala, are gaziago izaten da nere gogoa. Beraz, ez da egite, orduz kanpo gozaltzea ez da oso nerekin datorren zerbait, nerekin bat datorren zerbait, baina, tira, gozaldu daiteke patata tortilla, arazorik gabe. Noski baietz. Baietz. Esto no es una canción política. Habla de los... A ber, hemen maite dut festa daukagula. Spiderman derrek dio, nire maite duta da DVD baten gaztelerazko bertsioan, film euskeraz badago, euskarazko audioa sartzen dutenean. Eta DVD-aren hizkuntza guztiz euskaraz bada, bikain. Gertatu zaizu azken aldian, adibideren bat? Ze DVD topatu du azken aldian aukera hori eman diona? Kontatu. Esta es una canción aria, heteronormativa blanca. Esta canción es una puta balada. Eta Indiokerrek dio, nik gaur maite dut ez da daukat. Gauza da, gaur goizean laneran entorrenean mezu bat iritsi zaidala mobilera esanez, horeretako Lobato etxera zipaioak barkatu ertzainak joan direla eta desalojatzen hasi direla. Hori Indiokerren maite dut eza, Spiderman derrek diario de un rebelde Leonardo DiCaprioren adio, oiuri. Leonardo DiCaprio, Jesus. Horein dibizi da? Bai, noski bizi dela, hor jarraitzen du bere neskalagun gazteekin. Bai, esango nuke. Gorka Goierrik kontatu digu egunen batean, eramango dizuete Tolosan jetxi, eta eman, ados Gorka, ondo da. Edo biztela geratuko gara, Spiderman der, Indioker eta konpainia denak osaltzeko, baina larun bat goiz batean beharko du. Bai, bestela komeriak. Gure maite duta kontatzen erasi barko dugu. Julen Goikoetxe Arbegozo, zein da zure maite duta? Bien arteko nasketa bat kontatuko dizuet gaur. Alegia, duta eta ez duta. Hori da. Lehengo larun batean, Donostiara joan nintzen, iluntzean, Tabakalerako kutxaretoan bazegoen, Aira taldearen kontzertu bat, Peio Erramuspe, musikari ezak Sara Tarraden edo ingurukoa da, eta oso proposamen interesgarria, nolabait ere guztia berak sortzen du, baditu teklatuak, sintetizadoreak eta bestein bat instrumentu holtzan, eta proposamen oso interesgarria, eta zuzeneko ere interesgarria hori, maite dut ezaren alde ona, alde positiua, maite dute izango litzateke. Baina, kontzertu hori bazegoen, Kutxa Fundazioaren natura elektronikoa zikloaren barruan sartuta, eta kontzertu hasi aurretik, pertsona batek egin zizkion, hainbat galdera Peiori, eta, galdera ikusten zen, ez dakit ez, gehiegi prestatu gabeak, edo behintzat Peioren berri gehiagirik etzuela galderak egiten ari zenak, eta alako batean, nolabait ere pastelari ginda jartzeko esan zion. Eta primizia bezala izango dugu zure kontzertua, ze diskoa atzo bertan aterata dago, esan zion, eta Peiok erantzun zion, igertzen zitzaion Peiori, nahikoa desero oso zeuela, barkatu diskoa maiatzen atera zen. Erantzun zion. Eta egon ziren ala moduzko barre batzu, gero kontzertuan ere publikoaren zati bat egontzen erabat kontzertuari begira baino,
elkarren artean hitz egiten, batzuk alde ere egin zuten, ikusten zen, nolabait ere ziklo horren, aipatu dugun ziklo horren, ez dakit ardura zutenak, edo han egon behar zuen jendea zela, baina benetan, artistarekiko interes gehiagirik erakutsi zuen jendea, eta gero zer da, eta kontzertuaren amaieran, jende hori bera antxe artistarengan horbildu, eta estenatokiaren aurrean antxe berarekin argazkiak ateratzen, eta nahikoa egoera deserosoa, arasteko errespetu falta iruditu zitzaidan, eta gero artistarentzako ere nahikoa egoera deserosoa, ez egin dizkizute galdera batzuk, zure diskoa noiz atera den ere ez dakien jendeak egin dizu elkarrizketa bat, gero kontzertuan somatu duzu, ze ez geunden, asko aretoan asko ez geunden, eta somatu duzu jendearen zati batek ez dizula kasorik egin, eta gero pertsona horietako batzu zuregan argazkiak ateratzera doaz, beraz, nahikoa deserosoa izan zen, eta horixe, maite dut eza. Jo, esango nuke, ez da maitatzeko moduko kontu egia esan. Ez dakit Goiuri zure txanda den onerea. Nahi duzuna? Bota, zure maite duta. Begira, nik maite dut, eta batzuk ez dira ados egongo, baina eskolan derrigortuta liburuak irakurtzea. Bai DBH, lehen hezkuntzan, DBH-en batxilergoan, eskola guztietan badaude, ez? Irakurri beharreko liburu batzuk. Orain jeneiz gogoratzen urtean zenbat ziren, ez dakit 3 hilabetero bat, edo ez dut gogoan, baina bai urtean hainbat liburu irakurtzen genituela. Batzuetan klasikoak izan ohi dira, bestetan ez hainbeste, baina adibidez, guk eskolan derrigortuta irakurri genuen Palestina zure mina liburua. Oso gaztetxo ginela, eta horrela ikasi genuen Gazan zer ari zen gertatzen, Israelekin zein zen arazoa, zein diren ondorioak, nola bizi den han jendea, eta kontzepturi gustatzen zait, ze eskolan ez banin dute derrigortu liburu hori irakurtzera, agian inoiz etzen iritsiko liburu hori nire eskuetara, ze etxean banituen liburuak noski, baina, ez hainan hitzak, eta ez dakit, hainbeste gai jorratzen dituzenak, eta beraz, eskolan liburuak irakurtzera derrigortuta sentitzeari esker, idazle asko deskurritu nituen, liburu asko deskurritu nituen, eta baita gai asko ere, beraz, nire maite duta derrigortuta liburuak irakurtzea. Que cantando salgan los corazones, cantar a la vida, cantar en la vida, cantar por la vida, cantar. Nire maite duta, pixkat Idoiaren viejo refraner honekin lotuta, azken hilabete hauetan, elkarte gastronomiko bateko kidena izenean, egokitu zait, bertako zuzendaritzan direktiban edo aritzea, hori txandaka izaten da, eta azken urtean dogatu zait. Eta pixkat, horrek ere aukera ematen du, akaso gehiegi zautzen ez duzun jendearekin, elkarlanean aritzeko, eta arazoi soluzioak bilatzeko, ze sortzen dira, arazo pioa sortzen dira dozein kolektibotan, eta azken aldian, geratu gara pare batetan, antxe zerbait afaltzen, omoko dautxo egiten, bileren ostean, astero biltzen gara, eta pare bat aldiz diraia, pare bat alditan gertatu daia, hori jubilatu batzuekin, afaltzen geratzea. Laupabos lagun izan hori gara, eta noski nineiz gaztena, eta hurrengoak igual izango ditu 75, eta hurrengoak 79, eta hurrengoak 82, eta oso dut gustoko eurak bataita kontatzen entzutea. Batzutan elkarte bertako gauzak, hau ona 85ean etorri ginen pentsan jaiatzen ari nintzen, hau eta beste egin genuen, eta kiston arazoak genuen, eta gero epaitegitara, eta antxe notarioarekin, da notarioara orduan, errenteri ingurura joan bartzen, eta hau eta beste, edo, Tolosako taberna ontan denak elkartzen ziren, denak ezka autonomo zirenak orduan, hau eta mila kontu kontatzen dizkizue iraganari buruz, eta pixkat ulertarazten dizu edo ulertzeko aukera ematen dizu nolakoa zen bizi modua duela 40, 50, 60 urte, eta beti dago bat zarragoa dena, eta zu ezea guatuko, ze ume bazinean baino nik goatzen dut auta beste, eta oso gauza polita iruditzen zait behaiekin, bat egita horiekin zutea, kontatzen dituzten gauzak, eta bai. Eta garrantzitsuena, ondo afalduko duzu? Ondo afaltzen duzu, bai. Kafeak eta ondorengoak nik prestatzen ditu, baina afaria euren esku izaten da. Bakoitza berea. En la sierra, en la vida que se va. Cantar y cantar.
Goizeko 10:26 minutu ez dakit kantuan goxatuko ote ditugun bihotzak, baina aurrera egin beharra daukagu hementxe Naiz Irratian bigarren kafean zuzenean. Keep calm and bigarren kafea. Bakardadea ausazko autua izan daiteke edo ez. Bakarrik egon edo bizi nahi izatea, edo dena delako egoera edo baldintzengatik bakarrik egon behar izatea, ezberdina da ordea. Bakardadeak epe jakin batetik aurrera norbanakoari ez diola mesederik egiten diote adituek, eta bakardadea arazo bihurtu daiteke adinean aurrera eginda dauden pertsonen inguruan arrazoi ezberdinengatik. Pertsona horiek bakardade egoera horretatik ateratzeko egiten du lan adinkide elkarteak. Bolondres sare bati esker, adineko pertsonai akonpainamendua eskatzen zaie eta gizarteratze jarduera ezberdinak egiten dira taldean elkartuz eta gauza anitzak eginez. Adin ezberdinetako pertsonek osatzen dute Bolondres sare hori eta horrek berak ere aberastu egiten du ekimena, joera eta ideia ezberdinak dituzten pertsonak elkartzen direlako. Gu gaur, Tolosako adinkide elkarteko koordinatzailea den Miriam López Sansorena gonbidatu dugu bigarren kafera, egitasmoren ingurukoak hobeto ezagutzeko. Miriam, egunon eta ongi etorri. Kaixo, egunon. Esan dugu, bakardadeak eragin kaltegarriak izan ditzakela, beti ere, nolabait ere, norberak hautatua ez denean, zuen esperientziatik bakardadearen egoera edo bakarrik dauden jendea nola topatzen duzue? Guri aiatzen zaigun jendea, mota desberdinetakoa da, bai? Bakardade hori ukidezakeia oso areagotuta, oso sakonduta, edo agian dia pertsonak aurre ikusten dutela hori gertatuko zaiela, eta hori gertatu horretikan, gure gana gerturatzen dira. Baina bakardadea daukaten pertsonek osasun mentalaren arazoak hor daude. Depresioa, antxetatea, sekulako tristurak. Guretzako bakardadea ez da bakarrik sare sozialak ez eukitzea, ez da bakarrik egotea. Baizik eta gero ere esan nahia dauzkaten edo bai ilusioak, edo bai pertsonak horren gabezia izatea da. Agian uki dezakete lagun baten bat, familiar baten bat, baina edo jende asko beringuruan. Baina esanguratsua dian erlazioak horren gabezia daukate. Eta baita ere beraien ilusioak, proiektuak. Orduan, gu saiatzen geana da horrei eusten. Bai esan nahia daukaten sare bat sortu beraiekin, eta albalima da esan nahia daukaten ekintzak edo afizioak, edo dana dela, bere ganatzen. Eta orokorrean lortzen dugu gurekin hasten dianetikan urte batera edo horrela, beraien animoa asko hobeto egotea. Esan dezakegu bakardadea oraindik ere tabu gisa hartzen dela, hau da, pertsona bati kosta egiten zaio, bakarrik dagoela esatea eta ni bakarrik nago eta lagundu mesedez. Asko. Eta Euskal Herrian gehiago, gure elkartea estatu mailan dago ere bai, eta asko nabaritzen dugu euskaldunak gea oso geureak, eta laguntza eskatzea, eta gaina hemen familiaren pixua oaindikan, astuna da, gauzoneako eta txarreako. Eta orduan, onartzea agian, ez okazula familia, edo zure familiak, ez dizula ematen zu berdezuna. Orduan, sekulako lana egiten dugu, esan ez, eizu, famili berri bat egin ditzazkezu lagunen familia. Eta adinkide estatu mailan da grandes amigos, eta hori da, beraintzako nahi dugun familia. Alde batetekan dago familia, eta gero zuk sortu baldezun beste familia. Eta tabua da, eskerra pandemia eta gero asko itzin zala honi buruz, eta nabaritzen dugu buelta pixkat ematen ari zaiola horri. Baina nala ere gu jendea konbentzitu nahi dugunean bakardade hitzak enduten dugu gure hizkuntzatik. Bai bakardadea eta baita voluntariotza. Zeren asko da jendeak esateu, voluntario, baina ni baino okerro egongo dana badago. Esaten dugu lagunak,
lagun gehiago egin, sarea sakondu, areagotu, bai, hitzekin pixka jolastu. Kuriosoa ez, auzolana bere DNA-an txertatuta daukan gizarte eta kultura batek, eta laguntza kolektiboa, eta gauzak elkarrekin egitea, eta honen inguruan askotan Juan Ignacio Artxoaga antropologarekin aritu gara, ez, nondik datorren, nondik gatozen, eta baina beste kontu batzuk murgiltzen direnean gurean laguntza eskatzeatzi guain hain erresa egiten edo ongizate kolektibo hori ez da ja hain agerikoa, ez? Zerbait horra usten zaigu. Bai. Alde batetik auzolanean zuk zerbait eskaini aldezu. Eta hontan zuk laguntza eskatu behar dezu, agian uste dezulako ezin dezula ezer eskaini. Gu beti buelta ematen diogu. Naiz eta 85 urte eduki eta aulki gurpildun batean, beti aldezu zerbait eskaini. Ni batzen naiz behin elkartu nituen adibidez, adineko bat bolondres batekin, eta adinekoak etzekin oso ondo bolondresa zala, baizik eta bolondresa nahi zuen ingelesa ikasi, eta behin ingelesez bazekin orduan aitzaki izan zen ingelesa erakutsiko diot. Benetan, beste lan batzu genuzkan horratzetikan, baina eske laguntza eskatzea ni nahi dut eskaini, ez eskatu. Eta gero gizarte gero eta gero eta bakarkako bizitza gehiago eramaten dugu eta komunitatea berreskuratu behar dugu. Komunitate hori gabe, akabo. Eta adina bada horretan bakardade hori edo areagotzen duen zerbait esan duzu orain, ez? Badagoela isolamendurako joera bat, komunitatea utzi eta norbanako arengan biltzeko joera bat, gero, ez dakit, gaztea den pertsona batek edo berriz ere komunitatera joateko autua egiten badu, akaso errazagoa izango da, ez? Berriz ere sozializatzen hastea, adinean aurrera ginala bakarri dagoena gero eta nolabait ere zulo handiagoan sartzen da. Bai. Familiak aldatzen nahi dira, gero da ohikoagoa da, badauzka seme alabak, baina badago, imagine du, ni Hendaian bizine, eta nire guraso Tolosakoa, bat Hendaian, bestea Bartzelonan eta bestea Australian. Eta gero da urte gehiago bizigea, orduan jendea hilite zaizu inguruan. Eta naiz eta igual bi aldiz sare berria egin dezun, baina eske 3. bat eta 4. bat agian tokatuko zaizu zen, agian hori, 80 urte bizituko zea. Eta lanketa hori nekagarria da. Eta utxune horiek bete eta berriro bete, beraiek beti pausua eman behar izatea nekagarria da. Horregatikan komunitateak horren behar dugu. Pauso hori suabetzeko, goxotzeko eta hemen gaudela esateko. Esan dugu adinkide akonpainamendua eskaintzen duzuela bakarri dauden pertsonei. Konta iguzu zehazki adinkideren funtzioak zer diren eta nola funtzionatzen duzuen? Gauza desberdinak egiten ditugu. Gehien ezagutzen dana da akonpainamendu afektiboa esaten dioguna, hori da. Bolondres bat, adineko norbaiten etxera jutea, etxera esaten dugunean saietzea etxetikan ateratzen. Azkeneko aukera da etxean eserita egotea. Baina, hemen badakigu nolakoa dan giroa. Esan dizuet askotan jendea depresioa daukala, ansietatea, orduan agian hasian esaten dizu etxetik atera nahi dut, baina egun hortan esateu etxean gelditu nahi dut. Gu etxez-etxeko akonpainamendua esaten diogu, baina saiatzea etxetik ateratzen. Orduan, hori da pixka bat ezagunena. Bolondres bat juten dela, astean minimo behin, eta kalera ateratzen diala. Gero egiten ditugu gizarteratze ekintza asko. Kafetxoak hartu, hau asko gustatzen zaie. Gu beti saiatzea beste zerbait egiten, baina aldi berean aukera gutxi dituzte kafeak hartzeko terraza batean, eta orduan hori egin nahi dute. Baina gu esaten beti izgea kontsumitzen hau, ze gustatzen zaizu egitea, bazen beste zerbait egitea. Orduan, saiatzea hor, tailer desberdinak, adibidez baina gu berritarako, eskulan desberdinak egingo ditugu, gero amigo invisible egiteko. Orduan, Tolosakoak egingo ditugu opariak, eta azpitikoei jungo zaizkia, adibidez, eta azpitikoa Donostira, eta Donostikoak Tolosara, tailer desberdinak eskulanekin. Titiri jaia izango da ere, bere alaxe, orduan zerrerak izaten ditugu eta txontxongioak ikustera jungo gea. Inauteritan, ere ateatzen gea mozorrotutan, merinda bat egiten dugu. Saiatzea gea herriko jaietan eta herrian gertatzen danean ere murgiltzen. Eta gero, daukagu beste programa bat dala gehiago prebentziotikan, auzokide bikaina ditzen diogula. Hau da, horren bakarrik ez daun jendea eta adin gehiegirik agian ez dauka. Hau da gehiago aurrikusten dutenak ze gertatua zaien, edo sinisten dute benetan komunitatea egin behar degula. Eta orduan, programa hori zabalagoa da, hor adibidez Pasaian Blankak egiten du
batukadako klaseak, berziklatutako gauzekin, irakurketa erresa ere egiten dugu, bueno, hainbat ekintza herriari irikiak askotan, prebentziotikan. Gero sensibilizazioa ere egiten dugu, detekzioa adibidez Tolosako 60 dendak esan diate kartelak jarri nahi dituztela, jakinarazteko, hemen gaudela, zer egiten dugun, voluntariotza behar degula, orduan, hor difusioa eta detekzioa ere garrantzitsua da, eta horretarako komertzioekin lana egitea oso garrantzitsua da. Eta gero, adibidez bihar, daukagu adinkideko bolondresen topaketa. Urtean behin elkartzegea adinkideko bolondrez guztiak, guain gaude hori Pasaia, Donosti, Lasarte Horia, Tolosa, Urretxu eta Azpeitia. Eta bihar bolondrez guztiekin elkartuko gea, pixkat eskerrak emateko beraien lanagatikan, festa txiki bat egingo dugu, eta voluntaritzari ere errekonozimendua eta zaintza hori egiten saiatzea. Bolondresak aipatu dituzu, edonor izan daiteke bolondrez, edo badira, eskakizunen batzuk edo badira, edo borondatea eta laguntzeko prest dagoen edonor dituateak zabalik? Eskatzen duguna da, 16 urtetikan aurrea, albada, zen azkenen jendearekin egiten dugu lan. Orduan, etortzen bali madia 8-14 urteko irakasle batekin, agian proiekturen bat egin aldegu, baina bai eskatzen dugula 16 urtetikan aurrea, eta gero formakuntzak egiteko prestegotea. Zeren voluntariotzarekin dena oso ondo dago, baina agian mina handia egin dezakezu. Orduan formakuntza garrantzitsua da. Baina da formakuntza egiteko nahia izatea. Gero eta esan nahi batu du, gero eta individualagoak garela, gero eta gizarte individualistago batean bizi garela, ez da... Bolondresa dituzue, jende gazte animatzen da, nagusiki adin batetik aurrerako jendea da, nolako perfila da, voluntariona? Gehiengoa, 65-75 urte bitarte horretan. Jubilatu iten dira, beraien bizitzako proiektua pixka daia, ondo bideratuta dago, eta dauka denbora, eta hori egiteko gogoa. Gaztei zer gertatzen zegu, eta bolondrez asko dauzkagu ere bai, baina, klaro, ikasten nahi dira, gero lanian, gero lan aldatu egiten du, bizitzako proiektua aldakorragoak dira. Orduan, badauzkagu, bolondrez asko, 16 urtetikan aurrekoak, horrek ere aberastasuna ematen dio elkarteari, zeren nahi dugu ez izatea bakarrikan erlazioak adinekoarekin, bezik da, azkenen bizitza ez da hori, eta gure elkartea ere ez dugu nahi hori izatea. Baina egia da, 3 urte, 4 urte, 5 urte gelditzen diana gurekin, edo 10, gehiengotan egia 60 urtetikan aurrekoak, beraien proiektua egina daukatelako, eta pauso hori ematen dutenean da, badakiterako gelditu modiala. Esan diguzu, Mirian, nagusiki, 75-75 urte bitarteko osatzen dutela bolondresarea, baina gazteen kasuak ere aipatu dizkiguzu, eta horra kaso, bi pertsona helduren artean baino, harremana joan-etorrikoak gehiago izango da, esan nahi dut, pertsona gazte horrek emango dio laguntza, babes, akompainamendua pertsona adineko horri, baina aldi berean adineko pertsonak ere gazteei gauza asko erakutsiko dizkiete. Bai, eta oso polita izaten da, erlazioiez ere, gerturatzen diaren askotan botatzen diogun galdera da, adineko horik ez hortzen aldezu. Eta erantzuna, baldin eta 22 urte baino gaztegoak baldin badia, baina erantzuna izatea bai. Eta esaten dut, zer adina daukate? 35. Eta esaten dut, claro, etorri nirekin maitea. Etorri nirekin maitea. Eta hor sortzen dian erlazioak oso polita dira, zen ezin dute imaginatu, zein aberatsa da, izan daiteken erlazio hori, zen agian atxona mona bauzkate, baina hori, badia atxona monak, eta iguaia daude betiko historietataz aspertuta, azkenen familia arteko erlazioa, erlazioa euskal nolakoa dan. Baina ikustea lagun bat izan daitekela, eta zenbat ikasten duten, eta askotan esaten dute, ikasten nahi zela, bera bizitu indu, eta kontatzen ari da. Pentsatzea zenolako gizartea nahi duten,
eta beraiek 70 edo 80 urte dutenean nolako pertsonak izan nahi duten. Orduan, erlazio hau gabe askoz ere zailagoa izango litzateke hausnarketa hau ahalegintzea, ez, beraiei. Eta erlazio hauekin, bueno, oso hausnarketa politiak eta oso erlazio politiak dauzkagu. Gazteak adineko pertsonaien gana joaten direnean, lehenengo harreman hori nolako izaten da? Bai alde batetik eta bai bestetik? A ber, hasieran ez dira bakarrik juten. Bai. Segun eta adina, igual 25, 30 urteko norbait balima da, lehenengo egunean juten ez beraiekin, baina gero ja, baina gaztegoa balimadia, saiatzekea, 30 urte edo duen norbaitekin, bizpairu aldiz juten edo lau, denak eroso egon arte, zeren, desberdintasuna handia da, eta ondo ikusi behar dugu engantzatzen diala, ez? Agian bat iztuna izatea, edo bestea, errespetua benetan horregotea, ulertzea batak, igual, 18 urte ditula, eta besteak, igual, 80 urte ditula, polikibiliko dala, ez dula ondo entzungo, matxo hori ondo egin arte, ni eta beste norbait egoten da. Voluntarioz ari gara, zer moduz dago? Voluntario gintzaren osasuna? Behar beste badauzkazu edo beharrean zaudete? Beharrean. Baina ez da bakarrikan gure gauza, Gobernuz kanpoko erakunde guztiak igual gaude. Ni pandemiatikan ikuste jendea oso nekatuta eta oso ikututa atera dela, eta nahikoa dula bere bizitza berregitearekin, baina berriro bueltatzen naiz komunitatea behar dugu, eta komunitate hori gabe gaizkigoaz. Orduan nik eskatze dio jendeari voluntariotza pixkatitea bintzat, konpromisua ez du zertan izan behar garai batean, ez? Sartzen zen norbait elkarte batean, eta igual egunean 6 ordu sartzen zituen, gero gauean, gero. Konpromisu hori ere ez dugu eskatzen, baina sekulako beharra dago. Eta merezi du, historia oso politia daude, asko ikasten dugu, oso ondo pasatzen dugu, eta benetan animatu dadila gurekin etorri probatu eta gero itzengo dugu. Mirian, bukatzeko, entzuten dagoen norbaitek, bai voluntario modura adinkiderekin kolaboratu nahiko balu, edo lehen aipatu duguna ez, entzuten ari den adineko pertsona bate, bani komunitate horren parte izan nahi dut, nola jarri ditek harremanetan zuekin? Vale. Sare sozialetan gaude, daukago Instagram, Facebook, web horria, orduan ja hortikan gure gana aiatu daitezke, korreo elektronikoak ere baditugu, nire adidez da mlopez, oso horrexan nire izena eta lehenengoa bizena, abildu@adinkide.org, eta telefonoa, denez guatzen. Baina, saretan dena dago. Vale, esan da geratzen da, Mirian López, adinkideko Tolosako koordinatzailea, eskerrik asko egiten duzuen azaltzeagatik, behon dizuela, egiten duzuenagatik, eta segi ondo. Mila esker zuei, gonbidapenagatikan, eta gero arte. Arte. Alabados sean los pies del viajero, la huella sonora que persigo yo, que se aleja y vuelve en alas del viento, pájaro del ánima del pensador. A la media luna giró la fortuna, a la noche entera que el viento cambió. Ya asoma la luz por la 10ª esfera y ves la nube rosa trepador. Ze baldak izuen oren urte betetzea den gaur? Esaten ez badiguzu, akaso ez? Zekit, aipatu ditugu batzuk sarreran. Ya prueba la luna. Zuten ari garenarekin badu lotura? Bere urte betetzea da. Ara, ze baditu? Zen baunan batzuk? Oraintxe 50 bete ditu gaur. 50? Kike González jaunek. Epa! Bai. Bueno, ni unibertsitatean negoela, Kikeia 3. diskoarekin zedien. Bai. Izan behar ditu, 73koa da, badu abesti bat. Yo nací en el 73, heroinari buruz denak erortzen ikusi nituen, ni libratu egin nintzen 73an jaio nintzen, ez? Bera baino helduxiagoak erori ziren. Geixeago zituela esango nuen, Ez nekien 73koarena, baina... 50 dira, Bai. Enriquito, 50, zenbaki potoloa. Bai, eta borobila, eta duela gutxi atera zuen kantu hau.
Alamedia Luna izenekoa, nunbait azaroren 3an irtengo den Kopas de Iate diskoaren aurrerapen kantua da. Bueno, eta Alamedia Luna berez hauseron anaien kantua da. Juan Perroke bere bakarkako bigarren diskoan publikatu zuena, 97an, aspaldiko kantua da. Baina nunbait Kopas de Iate honetan bertsioekin, besten bertsioekin, norberenekin, hori ez du asko argitu Madrildarrak, baino hortxe ibiliko da, eta hau bertsio bada, baino oso kike sonoridadea eraman da. Peleando con los tiempos críticos, ebrios del aroma de la eterna flor, a la media luna giró la fortuna. Kike Gonzalezen urtebetetzearekin aurrera egingo dugu, eta oraintxe goizeko 11 izateko 3 minutu laizter geratuko diren honetan, bagoaz aurrera, dagoeneko txatean ari dira, kaixo Arkakusok, indiokarre galdetu da Arkakuso, jada dantzan, Arkakusok ajea dauka, asteburuko ezkontzaren ajea. Oraindik? Oraindik aste artea da, Goi hori, zuri 2 aste irauntzizun, gaur 2 egun pasadire igandetik. Ostiralean zan ezkontza, Igual dio, 2 aste, 4 egun pasadia, hostialetik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. A ber, Arkakuso, zer diozu? Ez gezurtu, ajerik ez, nik ura eta Coca-Colara joan nintzen. Indiokarrek parra egiten du, no fake. A ber, plata o plomo batzuk erori ziren. Zer da plata o plomo? Zer da plata o plomo? Ez zer den plata o plomo? Ez da gitzaren plata o plomo. Lotxagabea. Ez. Bide batez, kaixo indioker dio. Ez modernoa bide batez hori idazteko modua. Zer da plata o plomo, Arkakuso? Ik baki zerran plata o plomo, Julen? Bai. Hemen, asko dakizue, Bai, badakigu, Julen, badakigu. Jakin, bai. Zer den bai. Zezapore duenez. Ikusi ditugu botiak tabernetan. Indiokerrek dio, plata o plomo guarrada bat da. Oso ondo, egia da, indiokerra. Likoren afarra, gozoa da. Zer osatzen du, Arkakuso? Zer osatzen du plata o plomo hori? Hori da jakitea falta zaiguna. Aste arte batean goizeko 10 eta 58 minututan plata o plomo izatea izpide ez dakitua. Gauza hona den. Ez da. Bueno, horrela jarraituko du. Arkakuso gero izango da gurekin, 11:30 inguru horretan, lehenago Maialen Teiabiderekin ere ariko gara, Tenorio Junior pianistaren inguruan ariko gara berarekin, baina Arkakuso erantzuten ez duen bitartean indiokerrek bai. Bere garaiko piruletan antzekoa. Hori da gure garaikoa bai. 73an ezkine jaio, baino askoz berandoago ere ez, eta horrelakoak gertatzen dira. 11 minutu 11etarako orain bai, aurrera goaz. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Mintzola egitasmoa hizkeraren lantegia da. Bere lan eremua euskaraz egiten den ahozko jarduna da, eta batez ere euskarazko eguneroko hizkera. Eguneroko hizkera dei dezakegun jario elkarrizketa multzo eta jardunak antolaketa formalaren maila txikienekoak gure ahozko jardunaren zatirik handiena osatzen du, eta euskararen komunitateak ataka bereziak ditu arlo horretan. Mintzolaren ekimenez, jarduera ezberdinak aratuko dira udazkenean zehar. Hoietako lehena, bihar bertan egingo den mintegia izango da. 2023an saritutako gradu eta master amaierako 7 lan eta ikerketa lan monografikoa aurkeztuko dira. Horrekin batera, ahots baten izeneko egonaldiak eta ahostegunak egitasmoa ere egingo dira udazkenean.
horren guztiaren inguruan hitz egiteko, gurekin dugu, Mintzola egitasmoko, Maider Garaikoetxea Zabala. Egunon, Maider, eta ongi etorri? Egunon, bai. Zer moduz? Ondo. Bueno, esan dugu, udazkeneko jarduerak martxan jartzera zoaztela, biharkoa izango da lehendabizikoa, dena prest biharko? Bai, azken ikutuak falta, baina nagusiki egitaragoa prest. Egitarauari erreparatuta, esan genezake eduki potxoloak edo dituela, ez? Hortxe ditugu, 2023an saritutako gradu eta master amaierako 7 lan, horiek ez dakit, lan mardulak edo izaten diren, eta ikerketa lan monografikoa ere aurkeztuko dira. Konta iguzu pixka bat, horra gainetik, lehendabiziko sarrera modura, biharkoa zer izango den? Bai, bihar ondo esan dezun bezala, 2022an ere egin zan ikerketak saritzeko deialdi bat, orduan bihar aurkeztuko dianak izango da 2022 eta 2023an egindako deialdi haietan sarituak izan ziren ikerketa lanen aurkezpenak. Horiek goizez izango dira, guztira 9 aurkezpen, eta gero arratsaldez berriz 3 ikerketen berri emango da, eta ikerketa horiek ja gehiago dira beste erakunde batzuekin elkarlanean abiatutakoak. Bai, ja, ikerketa lan zehatzagoak edo esango genduke. Ez sari lotuta, baizik eta espreski beste erakunde batzuekin elkarlanean abiatutakoak. Hasieran aipatu dugu, Mintzola ekimena ahozkotasunaren inguruan diharduen ekimen bat dela. Ez dakit biharko mintegi horretan ahozkotasuna izango da ardatz nagusia edo bestelako gaiak eta bestelako aurkezpenak ere izango dira? Bai, denek amankomunean hori dute, ahozkotasuna. Baina Mintzola egitasmoa Euskaltzaindiaren aterkipean garatzen hasi danetik ahozkotasuna pixka bat mugatu nahi izan dugu eta ahozko hizkera, eguneroko hizkera informal horretan jarri dugu fokoa. Orduan, biharkoak denek ahozkotasuna dute oinarrian, eta batzuk gehiago egokitzen dira edo gehiago hurbiltzen dira Mintzola gaur egun dituen ikerketa hildo hietara. Eguneroko hizkeraz ari garenean, zer ari gara? Kalean egunerokotasunan erabiltzen dugun hizkuntzaren inguruan edo? Bai, hori da. Definizio zehatz bat ematea zaila da, baina momentu honetan gu egiten nahi gara ere, eguneroko hizkera da. Gero mailak daude, maila formalagotik, maila informalagoak ez, baina eguneroko hizketa deitzen dugun hori izango litzake. Oso eremu ez dakit zabal edo anitz batez ari gara, ez? Mailak aipatu dituzu, nola egiten da? Eguneroko euskera horren egunero erabiltzen dugun horren mailakatzelan hori nola egiten duzue? Zaila zait hori definitzea, ez? Baina eguneroko hizkera zari geanean, izan dezakegu telebistako elkarrizketa bat, izango genuke hizkera formal bat, edo bete beharreko batzuk gutxienez jarraitu behar ditu, baldintza batzuk baditu, hizkera maila horrek. Izan daiteke lagun arteko hizkera, ikastolatik, ikastolan edo patio garaian ikasleen arteko hizkera informal hori, kaleko hizkera, familia artekoa, hainbat eremua zuk esan dezun bezala oso zabala da. Biharko mintegi horretara pixka bat itzulita, aipatu dugu, nolabait ere ardatz nagusia ahozkotasunaren bueltan izango dela, saritu diren lan horiek ze heldulekutatik edo ze ikuspuntutatik begiratzen diote edo heltzen dute ahozkotasuna? Anitza da oso, denetatik dago pixka bat, ez? Begiratzen bali maitugu ikerketa lan horien izenburuak, denetatik, ez? Demagun, bat bada kode alternantziaren erabilera eta jarrera euskaldunengan. Adierazkortasuna lantzeko proposamen didaktiko bat, imitazio jolasak landu ditu, ikertzaile batek, eta hoien inguruan hitz egingo digu. Ergatiboaren erabilera euskera gaztelania kode alternantzian. Aldude urepeleko mintzoa, ikusten dezun bezala, denek badute amankomunean ahozkotasuna, baina oso ikuspegi desberdinetatik begiratzen diote. Eta horrek pentsatzen dut, ahozkotasunaren alorrari aberastasuna emango diola, ez? Hain eremu edo ikuspuntu ezberdinetatik begiratzeak, azkenean ekarpen berriak egingo dizkio ahozkotasunari. Hori da, eta neurri batean behar bat badago zentzu hortan, izan ere oso ikertzaile gutxi dabiltza gai honen inguruan. Eta Mintzolatik ikerketa bultzatzeko egin den ahalegin hortan, sariak hortik datoz, ez? Nolabait, arrobi bat sortu nahi izan dugu, gazteak jarri nahi ditugu ahozkotasuna ikertzen,
izan ere badagolako behar hori, ez dagolako beharraina ikertzaile mintzolatik dauzkagun galdera guzti horiei erantzuteko. Pentsatzen dut orduan eta ikerlan gehiago galderak ere gehiago sortuko direla, ezta? Hori bai, baina heldulekuak ere izango ditugu galdera horiei erantzuten hasteko gutxienez. Hori, nolabait ere biharko mintegiak, esango dugu bide batez, Euskaltzaindiaren Donostiak ordezkaritzan izango dela, goiz partean eskainiko duena. Arratsaldeari begira, 3 ikerketen aurkezpenak dauzkazue aurre ikusita. Konta guzu, ze ikerketa diren? Hori da, lehen esanten bezala, hauek dira beste erakunde batzuekin elkarlanean abiatutako ikerketak, 2022-2023 ikasturtean, bat izango da arikala edo lagun arteko euskara sustatzeko esku hartzen eragina neurtzeko ikerketa ekintza bat, hau abiatu zuen Euskaltzaindiak mintzola egitasmoaren bitartez, UESIrekin eta ikastolen elkartearekin elkarlanean. Eta gero beste biak dira EHUko ikertzaile irakasleekin abiatutakoak. Batetik Garbine berezi hartuak eta Beñat Muguruztak hartuko dute parte, eta hauek nolabait itano hartu dute ardatz, eta alegindu dira itanoaren egoera diagnostiko bat egiten, itanoaren egoeraren diagnostiko bat, eta etorkizunera begire izan ditzakegun heldulekuak edo hori sustatzeko nun dauden erakusten hortan egin dute alegina, eta horren berri emango digute. Eta hirugarrengo bat izango da Miren Artetxek eta eraberan Garbine berak ere osatutakoa, eta kasu honetan beraiek bazuten abiatuta dagoeneko ikerketa bat, baina eskatu genien alegintxo bat egin ote zezaketen eta pixka bat gurera ekarri dugu beraien ikerketa hori, eta egin dutena da gaztelania eta frantsesareko desoreka euskal gazten eguneroko hizkeran. Hau da, nola eragiten du gazten eguneroko hizkeraren adierazkortasun horretan gaztelaniak eta frantsesarekiko eraginak, ezta? Gazte askok, bai euskeraz ari gera, baino etengabean sartzen ditugu bai gaztelaniazko eta bai frantsesezko hitzak, esaldiak, esamoldeak edo danalakoak. Eta guzti horrek nola eragiten duen adierazkortasun horren inguruan aritu dira ikertzen eta gogotsu gaude jakiteko ea ze ondorio atera dituzte. Badira bigai interesgarri, ez, itanoaren alde batetik eta bestea gaztelania eta frantsesaren eragin horrenak, ze itanoaren kasuan, ez dakit, orain akasozuk guri argazki, errealitateen argazki egokiago bat egingo diguzu, baina nik nire inguruan behintzat ikusten dut, itanoa mantentzeko aleginak egiten direla, baina ez dakit, osasunez zer moduz ote dagoen orentxe bertan itanoa? Biarrez zer esaten diguten bereien aurkezpen honetan, baina bereikin izandako elkarrezketatan ikusten da, nolabait erabatea visual pixkate adierazteko, bonbila gorriak piztu dauzkagu, bai? Erabiltzen da, zenbait lekuetan gehiago, Azpeiti aldean izugarri, badaude arnasgune batzuk nolabait esateko, baino eta edabidetan ze leku hartzen du, eta edabitan lekua izango balu nola eragingo luke, ikasiko genduke, ematen dira ikastaroak, badaude ekintza puntualak, baina behar bat hor badago, eta heldu beharreko erantzun beharrekoa. Goizeko 11 hortxe bueltan ditugula, atxeden alditxo bat egingo dugu, edo unetxo bat hartuko dugu azken ordukoaren bila abiatu, eta jarraituko dugu segituan hemen bigarren kafean, baina estudio zentraletara guaz, esan da bezala, azken ordukoaren bila. Jon Teieria Barrena, egunon? Kaixo egunon daizuela, azken ordua kasu honetan euskararen kalterako. Euskararen erabilera lehenesten duen arauaren beste hainbat artikulu baliogabetu dituelako Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak Vox alderdiaren helegitea honetsiz. Uztailean Espainiako Konstituzio Auzitegia izan zen toki erakundei buruzko Euskal Autonomia Erkidegoko legearen artikulu bat baliogabetu zuena, euskarari lehentasunezko erabilera ematea ahalbidetzen zien tokiko erakundeei. Auzitegiak zioen gaztelaniaren erabilera
kaltetzen zuela praktika horrek. Orain, lege beraren beste hainbat artikulu baliogabetu ditu, kasu honetan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako auzitegi nagusiak, argudioak berberak dira, eta legea auzitegietara eraman duena ere bai, Vox alderdi ultraeskuindarra. Kasu honetan epaia ez da irmoa, eta Laukako gobernuak 30 eguneko epea du kasazio errekurtsoa jartzeko auzitegi gorenean. Hori azken ordua auzitegietatik eta gertakari dagokionez Donostian 22 urteko australiar baten hilotza agertu da Ondarretako hondartzan udalak jakinarazi duenez Loreto Pezonalde inguruan aurkitu dute hildakoa goizean goiz oraingoz ez dute heriotzaren arrazoiaren inguruko azalpenik ezagutarazi. Eta Bruselara begira ere bagaude izan ere bertan bart izandako tiroketaren egilea hil duelako Belgikako poliziak tiroz astelen gauean izandako erasoan gutxienez 2 lagun hil zituen erasotzaileak lekukoen arabera Estatu Islamiarrekoa zela aldarrikatu zuen tiroka ari zenean Kalashnikov bat eskuan eta Ala Akbar oihukatuz egin zuen eraso hori eta esandako azken ordua Belgikako poliziak tiroz hil duela ustezko erasotzailea. Errepidetan ez da aparteko arazorik ordu honetan, beraz onaino orain kontatzeko genituenak, naiz puntu zen informazio eguneratua eta errepik gogoratu, bazken ordu hori auzitegietatik beste eraso bat, kasu honetan, euskararen arautzearen aurka ustezko gaztelaniaren erabilera kaltetzen omen duen tokiko lege horren inguruan. Eskerrik asko Jon Telleria Barrena, azken orduak ere lotzen gaitu gaiarekin eta hemen ari ginen euskararen erabileraren inguruan, erabilera izpide eta erabiltze eskubidea ere urratu digu azken orduak, Jon Telleria Barrena lankideak esan da bezala epaia ez da irmoa eta hori izango da, kasazio errekursori aurkezteko 30 eguneko epea, baina ez da lehen aldia eta ez da azken hilabeteetan euskararen erabilerari eta instituzioen eskumenei dagokionez jasotzen dugun lehen erasoa. Zoritxarrez. Argiago ikusten dira hemen gogoan nahi beste luza filamentu arteko hutsa errez beteko zenuke. Maider Garaikotxea Zabalarekin ari gara, aztertzen, esan da bezala, mintzolaren emate ekimenetan antolatu dituzten jardueretan, eta euskararen erabilera, itanoaren erabilerarekin ari ginen, boletinerako tarte hori hartu aurretik, eta hor uste dut badagoela, Maider, zinbestean aztertu beharreko beste ezaugarri bat, eta da, itanoak generoa txertatzen digula, eta generoaren txertatze horretan askotan galduta egoten garela, oraintxe mailean gauden lauok, itanoren erabileran arazoak izango genituzke, eta horrek ere sortzen du, gaur egungo gizartean akaso zailtasun bat, zenik badakit Julenekin itanoa egiten dudala, baina Goiuri baldin badago ez dudala egiten, hor badago erronka bat, akaso gidaliburu bat ere beharko genukela askotan itanoarekin zer egin eta zer ez egin, askotan itanoak berak norbait desagertarazteko edo ez ikusteko arriskua sor dezakela. Bai. Horren inguruan ere hitzein izan dugu bai Garbiñekin eta bai Beñatekin. Eta gure artean ere sortu izan zaizkigu horrelakoak, bilera batean batzuei ika hitz egitea. Nik ez dakit ika, zoritxarrez, eta neri zuka, baina gero gizonezko bat dago, emakumezko bat dago, askotan gizonezkoen formulak erabiltzen ditugu emakumeen gana zuzentzeko izugarritako nahastea, ez? Eta gure arteko eztabaidak ere sortu izan du dira, gaizki ari bagara ere egin behar dugu. Eta alderantziez, baina gaizki egiteko hobe ez egin. Hor badaude zenbait eztabaida ere, baina ikusten da nik nire kasuan behintzat, ez? Etxean ama entzuten eta adibidez aizpekinika eta zelako aberastasuna, ez? Eta nik ez dut jasota ze pena. Zergatik ez, ikastaroak antolatu ditzakegu, badago zer egina oraindik, ere? Ez dugu dena galdutzat emango, eta ea, mintzola egitasmo honen bitartez horri ere heldu eta aurrera egiteko modua izaten dugu. Ziur baietz, eta biharkoa bezalako saioekin, jendeak ere ezagutzak gehiago edo helduleko gehiago izateko aukera izango du, eta beraz hortxe esan da bezala, biharkorako Donostiako Euskaltzaindiaren ordezkaritzen egingo den
mintegi hori bukatu horretik, Maider, aipatu dugu sarreran, udazkenari begira, mintzola egitasmoak beste hainbat ekimen ere badituela, hortxe ditugu besteren artean, ahostegunak eta ahots baten izeneko ekimenak. Ahostegunak aipatuko dugu lehendabizi, azaroan Iruñan gauzatuko den ekimena da, ez dakit bertsoarekin lotura badu, konta iguzu, zer izango den? Bai, aipatu dugu ez, mintzola egitasmoa ahozkotasunaren itsaso zabal hortan murgildu da, lan hildo batzuk finkatu ditu eta gero jarduerak. Eta bere jarduera horiek ez durmabitzen dira, batez ere ikerketan, aipatu ditugu, ikerketa sari horiek, beste erakunde batzuekin abiatutakoak, bigarren ardatz bezala izango litzake ezagutzaren transferentzia, adibidez, biharko mintegi hori, hau da, ikertudan hori plazaratzeko aukera eskainiko duena, eta gero badaukagu sustapen alor bat, eta sustapen arlo honetan jarraipena ematen diegu lehendik mintzolak abiatutako bi ekimeni, zuk aipatu duzun bezala ahostegunak eta ahots baten sormen egonaldia. Biak ere gaztei zuzenduta daude, eta ahostegunaki dagokionez, ez da bakarrik bertsoa, nolabait esateko izango liake ahozko kultur disiplinak edo hartzen ditu oinarrian eta kultur disiplina biziak nolabait esateko. Eta hor sartuko liake antzerkia, kantua, bertsoa, ipuin kontaketa edo literatura modu orokorra baten esan da, eta aipatu bezala azaroan izango dira, azaroaren 9, 16 eta 23an, Euskaltzaindiak Nafarroako ordezkaritza, Euskaltzaindiak Nafarroan duen ordezkaritzan, eta horixe, pixka bat 18-22 urteko gaztei zuzendutako ekimena da, 3 ostegunetan zehar izango dute aukera, disiplina horiek gertuagotik ezagutzeko, artista gonbidatu batzuk ere izango dira, Garazi Argula, Sustraiko Lina, Ainoa Larretxea eta Goxuan Salsa taldea. Disiplina gertutik ezagutu artistekin nolaiteko elkarren hartu eman bat izan, eta gero ikusiko dugu, lantaldeak nola zer eskaintzen, nola irudikatu dituen 3 ostegun hauek, baina batzutan aukera izaten da ere, demagun antzerkitik etortzen den gonbidatuarekin, antzerki saio txiki bat egitekoa, edo hor esperimentatzeko aukera ere eskaintzen dute saio hauek. Eta ahostegunaken ekimen horren hildo beretik segika, abenduaren amaieran, Eguberritako por buelta horretan, ahots baten egonaldia. Hori da. Izango litzake oso antzeko dinamika bat jarraitzen dute, gertatzen dena da, 3 ostegunetan izan beharren, hartzen dula egonaldi formatua. Eta adintartea pixka bat zabaltxoa da. Lehen 18-22 aipatu dugun bezala, orain izango da 15-22. Eta gauza bera, egonaldian zehar, artista gonbidatu batzuk izango dira, aipatuko ditut, Nerea Egizabal barkatu, Nerea Ibartzabal, Anela Baka, Martxel Rodríguez, Gaizka Sarasola eta Oier Zuniga. Eta Beizaman izango da, Gabonetako oporraldian, abenduaren 26-tik 30-era. Eta, aurreko edizioek izan duten jarraipen bera izaten badu, 40 bat gazte edo elkartzen dira. Eta egun bakoitzeko artista gonbidatuak etorri, eta egun pasa eder bat egiten dute beraiekin, eta hor sortzen dalako magia berezi bat. Nik izan dut aukera, egun pasa solte batzuk egiteko, eta egia esan oso ekimen aberasgarriak dira gaztentzako. Proposamena hortxe geratzen da, ipatuko dugu, ahots batenerako izen emateko epea azaroaren 20-tik abenduaren 10-era egongo dela zabalik, mintzolaren webgunean, pentsatzen du Maider, informazioa eta bertan webgunean eta izango duzuela ekimen hauek guzti buruzkoa. Maider Garaikoetxea, mintzola egitasmoko kidea, mila esker, gaurkoran bigarren kafera hurbiltzeagatik, eta udazkenerako dituzuen planen berri emateagatik. Mila esker zuei aukera eskaintzagatik. Ondo izan. Goizeko 11 eta 9 minutu, segituan 11 eta 10, aurrera goaz hementxe bigarren kafean, naiz irratien. Keep calm and bigarren kafea. Psikoanalistarekin bildu baino lehen Barnezin egon nau askatu nahi nuke Neroni beldurtzeko ainaunez jaizto daukat Korputza eta anima algari joka
Ricardo helduak pozoinu saia airean Kaio setiak borrokan bitartian Dani naizan etoko ikusen zure bakarra Fikzioa realitate hori filmean Na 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 Zaila da zuzen hiltzea Bidea okertzen benetan Zaila da horrekan mantentzea Aria buskatzen Nolako Zere nolakotan Nolako Ez dakizura Sentimen kontuak buketa duzu Hemen txigabiltza, Desolutan taldearen psikoanalistaren entzuten, 11:12 minutu izango dira segituan, eta orain txagurtuko dugu, Maialen Tellabide, gurekin dator aurreratu dizuegu Tenorio Juniorren inguruan aritzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta ez duzu sinistuko, baina Maialen Tellabide dator, txuri beltzeko tekletan murgilduko gara, eta ez dator galdera batekin. Maialen Tellabide, egunon? Egunon. Ze pasa zaizu? Aurreko astian esan nula zer gutzitzen gonun orduan gaur etzeon, ez tekantzen zuri galdera. Vale. Baina Ez pentsa, Naiz eta esan ez ginen hor ikasten arituko Tenorio Juniorren inguruko datuak, Ez da hori kontua, baina ja ez da sorpresa, kontatu handi manun. Vale. Hoi da asuntua. Maialenek galdera egin beharrean egin dezakegu guk. Ados. Venga, bota. Vale, batetik 10 Bai. Tenorio Juniorrek ze mailako pelazo mota dauka. Ba, oso galdera ona. Claro, badakizue, gure entzulei azaldu behar diogu, egian lehenengo aldiz ari dira bigarren kafea entzuten. Maialen Tellabidek ez du onartuko, baina aukeratzen ditu musikariak beraien hilearen arabera. Horregatik ekarri zigun Esperantza Espaldin, horregatik... Bueno, bastanteko pelazoa zeukan, baina uste dut zahartzen utzi balute. Galdengo luka. Bai, burusoil bukatuko. Hoi da, bai, hori esan behar. Bere argazki utxi hoietan ikusten da melena 60-ero, 70-ero badakala eta kriston bizarra eta dana, ba hori izan nik ikuste ditut nire gurasoen eta argazkiak eta garai hartan da oso antzekoa dira. Osea, garai hartako luka da maki. Baina ez dakit hori, nigok esan duna, ez dakit zartzaroak nola tratatuko luken melena hori. Nik uste dut bi sarrera luzek burusoil amaitu da. Edo fraile itxura edo auskalo. Baina momentuan... 35 urterekin desagertu zen, ez da? Bai, 34. 34. Bai, oso gazte. Ba, etzion den, manila galtzeko. Hoi da, ez. Bueno, a ver, esan dizuen, dakizuen bezala hori Tenorio Juniorri buruz hitz egingo dugu, pianista brasildarra, nortzan gizon hau, ze pasatu zen berekin, ze desagertu intzan, ze garrantzi izan zuen musika brasildarrean, eta zea izan gertatzen herrialde latinoamerikarretan. Hoi dana jakin berda Tenorio Juniorren kasua ulertzeko, baina hori baino lehena komentatu nahi dizuet, Dispararon al pianista pelikula ikusi dut, aurreko ostegunean, eguneko gomendatzen dizuet, oso polita, ja ez bakarrik visualki polita delako, igual ez da mundu guztientzako pelikula, ze animazioa ez da supermodernoa, esango Juri. Aste honetan ez dugu itzen irratxe honetan, itzen dugu, ez da? Kontua da, hori izagon nire zinemaldiko planen artean, baina zu etzinean gure artean, ze horre Frantzia iparraldera joan zinen, baina Julen da bio ginenean, zen nahi duzu ikusi zinemalditean, nik Dispararon al pianista. Gero nuen lortu, zer hastean gutzitzaidan euskal produkzioak ikusten, baina ala izan zen. Ze, Julen? Baina aste honetan aipatu dugu. Esan beharko dut, ez da niz gogoratzen, baina esan zuen. Baina aste honetan zerratik eta aste honetan Gorkak, eta txatean balin badabile, konfirma diezagula, Gorka
zuk, esan diguzu ikusi nahi zenula, o ikusi zenuela, zuk atera Horrela zenuen ikusi, pianistaren, disparon al pianistaren gaia. Listo. Nik osatu nion. Nik zalantza badoket, Maialen. Bota. Bi zalantza dauzkat. Venga. Non ikusi dezu? Iruñan. Zinetan. Bai. Ados. Zan jakiteko plataformetan edo zinetan zegoen, zinetan. Gorka, baina ikusi nahi dezu, zer da hemen, bai, ez dut oso ondo ulertzen. Bi, spoilerrek egingo duzu gaur? Bai. Osea, bueno, justu gaur ez, baina igual, esan dut ja, desagertu da, ez? Baina tituluan dago spoilerra, dispararon al pianista. Osea, Bai, horregatik ez bestelako spoilerrik esan nahi dut. Osea, Titanica ondoratuko dela kontatuz gero, nik hori zute spoilerretzat konsideratzen. Baina... osea, kontuan izan dezagun, ez da fikziozko pelikula. Osea, pelikula berezitxoa da. Fikzioa da, baina ez da fikzioa. Osea, pertsonai bat erabiltzen da historia guztia kontatzeko, da pertsonai hori ez da existitzen, baina kontatzen duen guztia benetazko testimonioa dira, eta benetako historia bada. Orduan, spoilerra da norbaiten bizitzan inguruan hitz egitea? Ez. Beraz, doku-fikzio bat izango zen, ez da izardan hori, baina bai, bere bizitzan oinarritutako fikzio bat da, beraz, gertakizunak egiazkoak dire, dira naiz da fikzionatuta dagoen kontakizuna. Eta nik, hola esango izuet, nik pelia ikustera jo nintzen jakinda ze ikusiko nun, da zer entzungo nun. Osea, nik diska horiek ezagutzen ditut, pertsonai, azaldu zidan pertsona guztiak ezagutzen ditut, eta pianistan historioare ezagutzen nun. Así que ni jo nintzen, en plan, nola kontatzen duten hauek. Eta eta datu gehiago jakitera. Baina hori polita da, ez? Ikusten duzunean horrelako pelikula bat, eta animazioan agertzen den jende hori, zuk ja, zure imaginarioan baduzun, Fakirraren ahotsan irakurtzerakoan, Fakirraren ahotsa arkaitzkean, ez da? Imanol Arzabali buruzko liburua, Imanol Arzabal ezagutu zuen jendeak identifikatzen dituen bat pertsonaia. Naiz eta arkaitzek ez dituen akaso zehatz-mehatz kontatu, ez? Pentsazu pelikulan antzeko zerbait gertatzen dela. Baina zuk hor badauzkazu, ez? Buruan, eta hori hau da, eta hau beste hau da, eta badakizkizu gauzak. Hemen izena bizenak dokumentala balitz bezala, baina marrazki bizidunetan. Eta... Bai, osea, historiai buruzko pelikula bat, baina konkretuki pertsona baten inguruan, musikari baten inguruan. Nik benetan pila bat gomendatzen dizuet, ze mundua hau interesatzen bali mazaizue, Brasileko musikaren mundua interesatzen bali mazaizue, pila bat ikasiko ez dute, eta gaur aurrera pentsiki bat ingo deu. Besterik gabe, ze, klaro, ezin dugu esplikatu Tenorio Juniorren bizitza, bosanoaren sorrera esplikatu gabe, da hortik hasiko gaur. Gaur Tenorioren inguruan, oaintxe kontatuko deu, eta ez askoz gehiago. Hori, Brasilen, bossa nova, guztiok ezagutzen dugu más o menos, ez? Ez da, hola, dentistan zauden bitartean jartzen duten musika bakarrik, estilo oso bada, gainera oso estilo aberatsa da. Gaur naiz eta ez naizen sartuko musikalki analizatzera bossa novaren ezaugarriak, hori beste kapitulua da, gutxienez gaur pixkat, lau pabos datu emango ditugu, pixkat historian eta denboran situatzeko. Ze ulertzea garrantzitsua da, batez ere politikoki da eta gizartearen ze garrantzi izan zuen, da hori guztia. 50 hamarkadan, Brasilen modernizazio handia bizi izan zen, nahiko, ez dakit, garai hartako progresismoa eta gaur egungo progresismoa berdina diren, baina kontekstua kontuan eukita, bai. Gobernu progresistak zituen, Brasilek 50 hamarkadan, behin eta berriro aldatzen zirenak, baina kontua da, modernizazio handiko garaia izan zen, Brasilia eraiki zen, kapital berria, erdi mailako klase hau sortzen da, lanbide modernoagoak, alfabetizazioaren aldeko politika asko, eta Copacabana eta Ipanema modako auzoak bilakatzen dira. Eta auzo horietan, gaueko klub asko daude, nola zan, Calle de las Botellas, horrelako zerbait konkretuki, hor inguruan pare bat klub dauden, musikari gazte eta idazle gazte asko elkartzen dian, eta poliki-poliki gizarte berri honek behar duen soinu berria sortzen dutela, dela bossa nova. Bossa nova, guztiak ezagutzen dugu samba baita ere. Brasilen oso, ez dakit, Brasil esaten duzu, da ze musika tortze zaizu, samba, ez? Inauteritako samba hori dana. Bai, malenko niatxu xamarrak garen hoi, igual bossa nova lehenago etortzen zaigu, baina bai. Bueno, izan daiteke, bai. Baina, bueno. Samba ere, bai. Inauteritako samba hau gehiegi da, eguneroko bizitzarako. Eta behar dugu zerbait, edo behar zuten zerbait, eguneroko musika izatea,
behaien ADN izatea, baina minimalistagoa izatea, askoz ere txikiagoa, digamos, da, eta baita ere plantilla askoz ere txikiagoekin da, gitarran oso zentratutako musika da, naiz eta gero perkusioa oso garrantzitsua den, naizeak ere, eta pianoare, azken finean. Soinu berria sortzen da, bossa nova deitzen zaio, eta daude letra berriak, politikarekin zerikusia ez duten letra, osea, artea egiteagatik. Osea, jazta, hor bukatzen da, digamos. Eta musikari pila berri bat, ateratzen dira hortik, baina daude 3, nik uste guztiok ezagutzen ditugunak, aunque sea de oídas, esaten dana, Antonio Carlos Jobim, Vinicius de Moraes, eta Joao Gilberto. Gehiago daude, noski gehiago daudela, baina nik uste 3 hauek dira, lehenengoak, esan da, badakigu nortzuk dian, ez? 3 hauetatik, Vinicius de Moraes da musikaria ez den bakarra, poeta da, bueno, abeslaria ere bai, baina, bueno, hor ja ez naiz, sartuko, terrena hortan. Baina bai, poeta da, batez ere, eta Jobimekin eta Gilbertorekin kolaboratzen hasi zen bizkor, ze bere poesiei musika jarri nahi ziren, eta musikariak bertzitun horretarako. Besterik gabe. Eta 3 hauek dira, digamos, hau gehien esportatu zutenak, eta hau gehien ezagutaraztera eraman zutenak, eta hemendik genero berri bat ekarri zutenak. Chega de saudade a realidade que sem ela. Akaso gaur egungo perspektibatik, Maialen, letra oso bigarren planoan geratu da, kantu hauek nik uste bere balio musikalagatik eta bosak bere balio musikalagatik ez iraunduela gugana, baina momentu hartan letraiek izango zuten bere biziko pixua, lehenengo Brasilen eta gero kontatuko joguzun noruntz, baina arrakasta hori lortzeko, ez? Letrak ez diain reivindikatiboak, maitasun letrak dira, ongizate letrak, pixkat filosofiare badaukaten letra, pues adibidez, prake llorar, ez, pues, zertarako negar egin, zertarako sufritu, horrelako, ez dakit, pixkat, pues, dana abstraktuagoa, eta maitasunaren inguruko musika ere, pues, nik uste nahiko, ez nuke esango, osea, gustatuko litzaidake gaur egungo maitasun abestiek letra hauek izatea. Osea, ze askoz ere sanoagoak dira, askoz ere sanoagoak, eta benetako sentimendu eta zitzak dute, mina, bazakit, bat faltan botatzea, ez dakiz zer, gauza denak, enamoramendua. Gaur egungo abesti batzuk baita ere, Bueno, bai, irakurret bat baniren azkeneko letra hori, eta ez como, bueno. Mikrotik kanpo aipatu genuen. Ez genuen aipatu? Ez. On air. Eta ezin da, abare. Ez nahi baduzu bai, baina entzuleak, gure entzule finenek esango dute, atzo 2 orduak entzun dituen bigarren kafean, eta ez dut horren berri. Egia, pentsatzen nuen aipatu nola, baina ez, Maialenek referentzia egin dio bat baniren Benedicto edo abestiari eta zaten du 3 dedos en el toto y el pinky en el orto, jo kizena. Horako zer. Ez da hori, baina bai, osea... Eta pipi, eta popo, eta... Bai, eta, bueno, en fin. Baina... Distantzia handia dago, gaur, osea, oain hitzeiten nahi garen inguruan, da bat baniren inguruan, ez bakarrik letran inguruan, bezik da musikalkero. Dana esan berda. Dana esan berda. Belarrietan, ez du berdin afektatzen bataren edo bestearen musikak. En fin, entzuten nahi gaz, Chega de saudade, inglesez No More Blues, edo pues, pena gehiagorik ez, eta horrelako zerbait esango dugu horrelan modu baten edo bestean itzuli behar da. Eta hau da, Joao Gilbertoren Chega de saudade diska, 1949an kaleratutakoa, eta digamos diska honek, klub hauetan hainbeste landudan musika hau behingoz diska bat bilakatu da, eta diska honek ematen dio jaiotza estiloari. Eta esaten, hau da, bossa novako disko bat, hau desberdina da, ez da zerbait folklorikoa tal cual, ez da samba, baina musika brasildarra da, baina modernoagoa da, eta askoz ere politagoa da. Eta herrialdean bertan, Brasilean bertan, izugarrizko arrakasta izaten du. Baina izugarrizko arrakasta, osea da, hit number 1, mundu guztia diskoa bentzuten dago. Zoritxarrez ez dakat, beraz ez ekarri, baina eskuratzeko asmoa dakat. Ze da musika pieza bietako bat, altxor txiki bat, eta edozein molomanoren etxean egon berdan. Tal cual. Baina, bueno.
realidade é que sem ela não há paz, não há beleza, é só tristeza e a melancolia. Ba, hau, 4.000 aldiz jode eta besti hau. Oso luzea da, oso polita. Lehenengo zetiago menorrean, eta gero maiorrean. Eta oso polita da, oso abesti polita da. Eta letra ere oso polita da. En fin, nun eukitzen dugu izugarrizko arrakasta bossa novak? Estatu Batuetan. Eta gaina pixkat, digamos, etzeola paktatuta arrakasta hau. Pixkat sorpresa izan zen, bai Brasilerrentzat, baita estatu batuarrentzat ere, baina lehenengo arrakasta musikariengan dago. Lehenengo musikariek erreakzionatzen dute musika ontara, eta ondoren publiko generalak, ez? Eta hemen ditut diska pila bat hori demostratzen dutenak, baina batez ere 60ko hamarkadan, ez? 60ko hamarkadan kaleratu zianak. Konkretuki West Coast, California eta inguru horietako hortako musikariek erreakzionatzen dute, jazz musikariek erreakzionatzen dute bossa novaren olatu ontara, Chet Baker, Miles Davis, kasu honetan, Cannonball Adderley uste bestaldekoa dela, baina cool jazz egiten duten haue guztiak. Kind of Blue diskoa, más o menos, buruan? Bai. Estilo ontako jazz musikariek erreakzionatzen dute ontara. Ze nik uste hor badagoela, jazz, cool jazz egiten duten musikariek jazz lasaiagoa egiten dute orokorrean. Ez simpleagoa, baizik eta lasaiagoa. Eta bossa novarekin badauka antzekotasunen bat. Beraz ez zait arraroa iruditzen musikari horiek derrepente hegoaldera begiratzen da, ostras, zer datorren mendik, hau polita, hau erakargarria da, ez? Oso erakargarria, oso exotikoa, soinu berri bat, eta hori guztia. Ja, bossa nova sortzen hasten denean badago alako aberastasun harmonikoa, edo jazzaren nahasketarekin gertatzen doan zerbait da? Nik uste jazza lehenagotik esportatuta dagoela, lehenengo jazza brasilera iristen da, musikari gazteek hori guztia entzun dute, eta hori aplikatzen zaio bossa novari. Eta ondoren bossa nova berriro iparraldera joaten da. Osa, ezkenean, hemen Artur hori da, bai. Eta kontua da gero, egia da baita ere bossa nova lehenengo grabazioetan bai nabaritzen da pixka bat simpleago harmonikoki, baina Jobimekin eta Gilbertorekin hori asko aberasten da, eta harmonia ez da hasierantzena, ez? Eta 1962an egintzen kontzertu historiko baten, Carnegie Hall, Nueva Yorken. Stan Getz saxofonista badakigun orden? Itzegin dugu Stan Getzi buruz. Pixkat saxofonista honek eukizu nola bizio argiena, digamos, eta patrozinatu bezala egin zituen hainbat musikari brasildar, aldero esan dut, eta Nueva Yorkera eraman zituen, eta bertan egintzen kontzertua mundu guztiari aurkezteko, zer dan, claro, Nueva Yorken egiten dezunean kontzertua, ez da Nueva Yorken bakarrik entzungo, mundu guztian entzungo da, nolabait. Eta bertan aurkeztu zen, digamos, ofizialki, 1962an, bossa nova mundura. Eta hork ekartzen du arrakasta pila bat, adibidez. Vamos a ver, begira, hemen dauzkat. The Dave Brubeck Quartet, Bossa Nova USA. 1963. Dizzy on the French Riviera, Dizzy Gillespieren diskoa, hau Frantzian grabatutako diskoa, baina hau da 1962. Hemen dago Cannonball Adderley and the Bossa Rio Sextet with Sergio Mendes. Bueno, Sergio Mendes. Hau da, uste, 1962 baitare. Urtea hori izan zen. Ba, 62, 63, 65, baita ere, hor dago dana. Eta konkretuki dago disko bat ez dakatena. Eta nire osaba izugarrizko melomanoa da, beldurra ematen dut, zenbat disko ditun etxian. Eta ez dakit zergatik, baina ez daka Stan Getz eta Joao Gilbertoren diska. Eta disko hori atera zen 63an. Eta aztu zait kontatzea, baitare Miles Davisek Jill Evansekin dela Bill Evansen anaia. Arekin baitare badaka Quiet Nights izeneko diska, eta hemen abestien erdia bossa nova dia, baina titulo inglesekin. Corcovado ezik, ze Corcovado mendi bat da, eta zintzaio horri izen aldatu, baina Quiet Nights uste dut dela, hasi gea. Mañana de Carnaval. Quiet Nights da Mañana de Carnaval.
eta Sega de Saudade No More Blues deitzen dio, eta adibidez, Dizzy Gillespieren diskoan ez du jartzen Sega de Saudade, baizik eta No More Blues. Da, gara entzuten dezu da, baina hau da, pues hori da, tal cual. Eta, hori, Stan Getzek 73an ateratzen du diska Joao Gilbertorekin, La Chica de Ipanema, Garotatu Ipanema, temakin ikuste mundu guztiak ezagutzen dula abesti hori, eta gauza bat esango dizuet, oso abesti zaila da. Osea, ikastea tokatu zaigun musikariei oso abesti zaila da. Harmonia oso komplexua daka eta abeslarientzat ere oso zaila hori afinatzea. Hau Corcovado da? Hau da Corcovado, hori da. Baina uste dut entzuleak The Girl from Ipanema ondo ezagutzen du. Bai. Utziko dizu egon zuten, Hori da. Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema. Hemen Stan Getz, Joao Gilberto, Astrud Gilberto, Antonio Carlos Jobim, denak daude, festan. When she walks, she's like a samba that swings so cool and sways so gently. Gauzat gertatzen Stan Getzekin, nik umean nintzenean bazegoen gurasoen etxean vinilo batzuk bazeuden eta vinilo batzan Stan Getzena. Baina zan, olako edizioren bat El Corte Inglés, olako markan batek babestua. Daron, nik nire buruan egin un olako itzulpen bat, hau da saxofonista mainstream kutre bat. Hori izan nire, El Corte Ingleseko euroko disko, ez dakit, vinilo oparitu itako batean zeletxe. Eta urteekin deskubritu nuean, Stan Getz, kriston musikaria zala, ez te topatzen vinilo ura. Bai, norbait emango zioten, ez dakiz ze pasadan, baina... Guk hor, aldortatik etxean guk ere uki ditu olako diskak eta oidana, baina nik ez dakit zer da hon musikakin nere etxean. Nere etxean ez da inor musikaria, ni kenduta. Etxean esan edo familian, Eta ordea disko danak gordetzen zian. Danak. Eta grabazio danak. Horregatik, agian nola, ez diran musikariak gehiago baloratzen dute edo ez talentu hori. jakintasunak ez hau ere gorde ingoetza, hau ere ona, bazpare, no ia ser que sea bueno. Ez jakintasuna da botatzea. Bueno, gordetzea jakintasuna da, nik uste, jakituria da, ez? Gero baita, zuek kontuan euki, ni txikian nintzanean nire osabat tematzen zalako Gabonetan Gregorianoa entzuten afaltzen genuen. Eta, zan plan, Rafa, kendu hori, ez egitzer, ja nekoa Gabonekin, ez egitzer hemen ez da inor katolikoa, baina Gregoriano entzuten afaltzen genuen Gabonetan. Hoi da nivelan ere etxian. Hola, atera da maialen teia bide. Baina, bueno, en fin. Bueno, orduan. 1973, Stan Getz eta Joao Gilbertok bere diska ateratzen dute. 1974, disko hau ateratzen da, Oskobras, deitzen den LP bat, eta hemen Tenorio Junior dago jotzen, kolaboratzaile bezala. Eta nik, pelikula disko honekin hasten da, Dispararon al pianista da. Ni ere disko honekin hasi nintzen, hor dintzen como, ni ere bai! Baina, izan zen hori konexio momentua de, ostras, que fuerte. Baina, bueno, kontua da. 74an, Tenorio Junior bere diska ateratzen du, enbalo deiturikoa. Eta kontekstu honen barruan ateratzen du. Nun, bossa nova, modan dao, atope dao, eta jazz eta musikari brasildarren arteko harremana oso estua da. Eta informazioa eman eta jasotzen nahi dia denbora guztian. Beraz, Tenorio Junior gazteago izan da, gainontzekoak baino gazteago izan da, ze enbalo ateratzen nian uste 23 urte zituela askoz gazteago izan da, gehiago ikasi du, eta gehiago adaptatu daiteke. Beraz, bere musika ez da bossa nova, ez da samba, ez da jazza, da dana. Da, 3 gauzak aldi berian. Orduan horretik da oso disko berezia enbalo. Eta nahiz eta gaur horren inguruan ez dugun hitz egingo, urrengoan horre buruz hitz egingo. Eta gainera, zorte pixkatekin diskoakin etorriko naiz. Ara! Ze oain arte ez da, oain arte deskatalogatuta egon da. Eta oain dela, 8 urte edo disko hau deskubritu nunean, ezintzan eskuratu MP3 makarrik entzun ziteken edo Spotifyen edo YouTubeen. Baina oain pelikula atera dela eta, ez da zer, eskuragarri dago. Eta, por supuesto, erosi indet. Orduan, igual, zorte pixkatekin urrengo asterako diskoa dakat, eta aldetea fizikoki ekarri, kriston disko polita, oso ederra. Eta baita ere esan behar da, oso garrantzitsua dena, 74an baita ere, Brasilen estatu kolpe militarra ematen da. Eta berizenak
Ez ditut apuntatu izenak, hobeto ze bestela astungo zait. Bueno, bat kentzen dute da bestean jartzen da. Honako simple, izenekin beti galdu iten naiz. Eta haunek guztiak bere garrantzia duz. Esan dizudan bezala, Tenorio Junior desagertu egin zen 74an. Eta Operación Kondor deituriko planaren biktima izan zen, nun Latinoamerikar estatuek, diktadurek estatu batuen laguntzarekin, olako paranoia antikomunista honen barruan, hainbat baiketa, tortura eta erailketa egin zituzten da hoien artean Tenorio Junior ontzan biktima kolateral moduan edo, benetako biktima bat bezala. Kontatuko dizut urrengo astean, zein dan historia honen jarraipena eta edapena eta musika pixkat entzungo dugu. Maialen Tellabide eskerrik asko eta datorren astera arte. Ez horreitxik entzun musika, oso garrantzitsua dela. Eta ez entzun Bad Bunny, entzun beste edozer gauza. Entzun Tenorio Junior. Adibidez. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Una rosa, el teu nom, Palestina. El teu nom, un vell estiu. Goizeko 11:28 segituan goaz arkakusorekin bat egitera, baina jakinarazi behar dizugu, hurrengo egunetan Gasteiz, Donostia eta Bilbon herri palestinarrari elkartasuna eta babesa adirazteko antolatu dituztela hainbat manifestazio. El teu nom, mirall precis. 2023 urterik odoltsuenetakoa izaten ari da. Israelgo faxismoak, Nablus, Jenin edo Gazan egindako sarraskiek gertatzen ari denaren testu inguruan jartzen gaituzte. Palestinarren egoera agonikoaren testu inguruan. Palestinarrek existitzea, erresistitzea dela ulertzen dute, eta erresistitzea eskubide dela, zapaldutako, okupatutako eta bortxatutako herri orok duen eskubidea. Alaxe azpimarratu dute, manifestazio hauek deitu dituen Euskal Herriko Palestinaren aldeko mugimenduak, eta horregatik herri palestinarra babesteko, eta Israelgo estatu hiltzailea eta bere euskal konpliziak salatzeko, manifestazio hauek deitu dituzte. Urriaren 18an alegia bihar Gasteizen, Bilbo plazatik abiatuko da, arratsaleko 7etan, egun berean, bihar bertan, Donostian bulebarretik, arratsaleko 7:30, eta hau ostegunean izango da, urriaren 20an, barkatu ostiralean, urriaren 20an, Bilbon Arriagatik abiatuko da manifestazioa arratsaleko 7etan. Naixeran oliveres de destí mil·lenari perquè els ocells hi canti el teu nom que és... Eta Iruñean gaur ere, arratsaleko 6:30 udal plazatik abiatuta ere izango da manifestazioa. Horrelaxe jakinarazi dugu oraintxe arkakusok, datu hori ez genuen hemen esku artean, azken minutuetan iritsi baitzaigu hain zuzen ere informazioa, baina, bagoaz, hain zuzen ere gure hurrengo protagonistaren ikira. Ui, entzuten dugu hemen arkakuxo arraro xamar, segundu bat arkakuxo.
Egunon. Egunon. Entzuten zaitugu soilik alde batetik. Bai, pues justo jarri dut bi aldetatik sartzeko. Hori da mikro alde batera daukalako. Bai. Hau txistea, Julen. Ez, ona. Bai, bueno, ere pixkat zehaztearen Iruñekoa gaurkoa kontzentrazioa da. Udaletxe plazan. Bai. Baina, bueno, ongi entzuten hau bestela sartuko naiz berriz, Ondo entzuten zaitugu, baina bai, alde bakarretik entzuten zaitugu. Horiak kaso entzuleak ez du hainbeste nabarituko, baina, bai, nik sentitzen dut. Mikrofonotik ari zara edo aurikularretatik, Iruñe? Ez, mikrofonotik, kontua da... Orain, Bale, konfigurazioko gauza bat, hemen, aplikazio honetako konfigurazioa. Jartzen du estereo, pues ez, jarri dit mono. Eta nik skakatu dut estereo. Bueno, kontua da, zer modu zaudete. Gu ondo hemen ezkontza izan duena eta ajea duena zuzara. A ber, ajearena zuk asmatu duzu, nik ez dut ajerik. Aparte, gaztean naizela oraindik, nik ez dute daten alkoholik. Bueno, a ber, pixkatxo bat edan nuen, baina ez hainbeste egiten nuen, esaten denez ez dela nahastu behar, pues nik nahazten nuen, kasu honetan txupitoak, urarekin, edo freskagarriekin. Baina, hemen ajea izan daiteke emozionala, ajea izan daiteke... bueno, ere. Nekeak sortzen duena, ez gara alkoholaz bakarrik aditzen, ari oraintxe, Ez, horretan arrazoi duzu gainera izan zen oso polita, izan zelako oso desberdina, egin bazen ere hotel batean eta banketa eta guzti hori, baina honena izan zen, ezkontzan gonden iruk bukatu genuela totemaretoan zegoen drag festan. Izan zen maravilloso. Totemaretoa ze ona, Bai. Ze pozidon? Zuek egon zer, Iruñe, zer? Egon zarete zuek noizbait drag festa batean? Sekula ere ez. Ez da ni ere. Ez. Iruñe, ez urbildu hainbeste mikrora, mesedez. Eta ez interes faltaren gatik, Ez, mikroa zegoen tokian utzi, mese? Bale, hor. Ez. Zeneukan tokian utzi, baina zu ez urbildu mikrofonoak. Non geldik zure tokian. Eskarga oso hori pizkat zaila da. Hori ba. Hortxe, zauden tokitik oso ondo entzuten zaitu. Bi gauza dira oso zaila kargak osorentzat. Geldirik egotea eta isilek egotea. Hori da. Total. Bueno, kontua da, ez zarete inoiz egon Julen zu ez da? Ez da. Bueno, pues jakin dezazuela orain Iruñerrian ari direla egiten desente. Adibidez, totemaretoan nik ja egon naiz bitan. Maruxak egon zirela, gainera lehenengoan egon zen Samantha Hudson, ze jatorra. Eta honetan ere egon ziren Maruxak, Albina, Susi Pusi, eta gero etorri ziren Drag Race Espainiako bi. Aha. Bueno, ni baina egon naiz festa batean, non gidaria orkezlea pixkatean pixua edo zeramana drag bat zen, baina etzen drag festa bat. Ez da nola desberdin hori, baina bai. Bai, bueno, osea... Pixua jarrera guztiari, bai. Hori da, ez, drag festa nik esaten dut, joaten zarela eta daudela edo pintxatzen edo euren showa egiten. Eta, bueno, ez bakarrik totemen, eta uste dut ere zentralen ere baten bat egin izan dutela. Beraz, aukera baldin baduzu, Juan, drag festa batetara, eta aukera baldin baduzu ere etorri posona, totemera edo dena delakora. Eta, aizue, bueno, Goiuri etorri zen, pasa zen, aurreko aste azkenean. Nik zer, barkatu? Nire Twitcheko kanaletik. Bai. Mintzatzen honen zamartzen nola, totemaretotik, eta esan gezurra da, nintzen joan. Baina zure Twitch kanaletik, bai, eta sufritzen aritu nintzen, ezin nuelako iruzkina jarri, eta zuek saioa agurtu nahi zenuten, eta ni... Eta ni, zoraitik ez dut idatzen, itxaron. Bai. Karo, nik ez zintuztedan ikusi, hori ikusten egon nintzen ze erabiltzaile zeuden, eta Julen eta Inegi ez zendeten. Ni ez. Lotxagabeak dira. Aitortzen dut. Oso lotxagabeak dira. Ba, bueno. Bueno, ni egon nintzen, eta bronka bota zidaten, Mezita izan.
Merezita ez, barkatu. Iruñek galdetu zion Uxue Argazkini ea nahiago zuen Hercule Poirot edo Miss Marple, ez? Agatha Christieren bi protagonisten artean. Eta Uxuek esan zuen, bueno, pixkat zaila zela, eta nik idatzi nuen Poirot beti, nik nahiago dela Poirot, eta Uxuek erantzun zen, hori da ez dakizulako ezer. Tun. Eta zuek zer zarete, Team Hercules Poirot edo Miss Marple? Nik bai ez Edo Sherlock Holmes. Niri esan zidaten behin naizela novela poliziakoan amateur pringatu bat enintzala ezartaz enteratzen. Ba, hori. Eta hola jarraitzen dut. Bizitzan gauzatzuko nartzea besterik ez dago. Dudari gabe. Baina, bueno, Julen eta Inigo eta Julen zuek kirola bai gustoko duzuela, ez? Bai. Bueno, pues gaur, ze aste honetan ez da aste azkenean izango, baina izango da gaur, eta ekarriko dut hemen etxeko, etorriko da, bera bakarrik, ez dut mehatxatu ez ezer. Ez esan. Eta etorriko zaigu Ane Urkiri, naitzeko kirolkazetaria. Kirolkazetaria? Bai, hori da. Bueno, eta nire laguna, obviamente. Eta etorriko da 9:30 aurrera nire Twitcheko kanalera, uda honetan gertatu den gauza baten inguruan hitz egitera. Ez bakarrik, udan gertatu dena izpide hartuta eta abiapuntua hartuta hitz egingo dugu benetan hor izebergaren beheko partean dagoen guztia. Ze iruditzen zaigu oso garrantzitsua jakitea zer demontre gertatu den edo gertatzen den Espainiar Estatuko Futbol Federazioarekin. Rekisabek esan du Poirot. Jon Lizek dio autobombo. Eta Ariantxik dio eguerdion, bai, eguerdion zuri ere, eguerdion guztioi, ongietorri oraintxe batu zareten hoi, baina hementxe gaude bai, Iruñerekin, bueno, autobombo prozesuan. Baina da autobombo bikoitza ere da etxeko kazetaria. Bai. Autobombo justifikatua. Autobombo, dena hemen autobombo egiten. Beraz, Ane Urkiri gaur, zure Twitchean, gaueko 9:30, ezta? 9:30 aurrera, ze kontua da, jarri dizkiatela gaur eta bihar ebaluazio saioak institutuan zeni irakasle bezala lan egiten dut, nik. Eta hori, baditugu ebaluazio saioak, 9:00 eta 4 arte gutxi gora bera, orduan 9:30 aurrera, hor, Twitcheko nire kanalean, Arkakusoren kanalean, hori izango gara. Dena familian geratzen da, bai, indioker. Eta, bueno, zuek entzun duzue gaitu kanpainaren inguruan? Gaitu kanpaina? Julen. Hori hartu, na? Izenak son... Hori, aipatu genuen aurrekoan. Ez dakit da tankerarik ez diote ematen zer. Euskal ahotsak bildu nahi dituztela elikatzeko, pentsatzen dut, elikatzeko adimen artifiziala, ez da? Hori da, oso ongego, Juri. Ze kontua da, orain beharrezkoa dela teknologiak euskaraz ikastea, eta guk erakutsi behar diegu gure testuekin, testu idatziak, baita testu ahozko testuekin, ez? Hau da, gure ahotsekin grabatutako gauzekin. Aukera dago, gure ahotsak grabatzeko testu ezberdinak irakurtzen edo esaten, eta baita ere aukera dago zure ahotsak grabatu nahi ez baldin baduzu, behintzat grabatuta daudenak ja balioesteko, ikusteko ea ongi egin duen kaptura. Ba, izu hemen Jon Lizek dio egunean beinen dagoela aste honetan, eta ireki dut egunean behin, eta bai ez da dezaket hori horrela dela, Hori da. Eta gaituren inguruan zer kontatu nahi diguzu? Gure ahotsak behar dituzte? Guztion ahotsak behar dituzte. Ba, entzun dezaten bigarren kafea. Eta hori da, gure ahotsak eta debalde edukiko dituzte. Ez dakit, Beraz, gehiago zen animatzeko jendea proiektuan parte hartzera, gainera iruditzen zait oso interesgarria, ze tartean badago bai EAeko zein
Nafarroako zein Euskararen erakunde publikoa da iparraldekoa tartean Euskaltzaleen topaguna eta baita ere software guztia garatuta dagoelako librezale.eus kolektibotik, hau da, software librea oinarri izan da. Eta iruditzen zait hori oso garrantzitsua dela. Eta Jon Lizek dio txatean, testuak irakurtzeko zuen hautsekin eta beste batzuek irakurritakoa entzun edo ondo dagoen egiaztatzeko aukera ematen duela. Ikusten ari gara hemen, 1200 ahots lortu nahi dituzela eta 233 daudela dagoeneko, oraindik falta da 1200 ere iristeko, Sartu eta grabatu mesedez, 30-300 esaldi inguru. Oso erraza da, hartzen du. 300 esaldi grabatzeko saio egin behar da, Bueno, prozesua nahiko erresa da. Gaitu.eusen sartu, hemen egin klik hemen eta eman zure hotxa, eta behin barruan, hitz egiten hasi. Nahiko intuitiboa da. Eta familian egin daiteke lagun artean, edo norbera bere bakardadean. Ezkontatik egin bartzen duten, ostiralean. Imaginatzen. Hau, adibidez, arkakuxo eta behin hitz egin genuen, oraintxe, reel bat Instagramen egiten baduzu, automatikoki azpititulatzea eskatzen badiozu, hainbat hizkuntzetan funtzionatuko du, baina euskeraz oraindik erraminta hori ez dago garatu egi. Orduan, tresna edo erakustea teknologia berri honi, nola baita esatearren adimen artifizialari euskaraz, lagunduko digu horrelako tresnetan aplikatzen. Hau da, zuzeneko transkribapenak egiten, edukia sortzen dugunen dako, edo ikusentzunezkoak sortzen dugunen dako ere azpidatziak jartzeko aukerak egoteko, eta nola ez, hori baino garrantzitsuago, irismen kontuan, entzumen urritasuna duten pertsonek dako kriston aurrera pausoa izango da ikusentzunezko edukia kontsumitze aldera euskaraz, noski. Sartu gaitu.eusen eta bertan zure tartetxo hartu, ze tartetxo bat beharko duzu, baina Common Voice benetako jendeak nola hitz egiten duen makine irakusten laguntzeko, ekimen garrantzitsua eta gerora, gure hizkuntzaren erabilera digitalean batez ere, ikaragarrizko ekarpena egingo diguna. Guk egingo dugu, eta ezin dute gure kanaletatik hartu galdetzen du Rek Isabek. Pentsatzen dut, ez dela inerresa izango. Nik uste dut orain lehenengo fase batean dagoena, orduan kargatu bertzaiola nolabait erratearren esaldi, testu batzuk daudela, oinarrizko testu batzuk, eta hori grabatzen horren grabaketak egin behar dira. Kontrastea behar du testua eta hotsaren artean ondoren makina entrenatzeko, pentsatzen dut. Eta geroraia, bestea. Eta Jon Lizek dio, beraiek neurrira jarritako testuak irakurtzea komeni da. Hori da. Eta euskalkirik momentuz ez. Bueno, orduan itxaso telesaia ezingo dute azpititulatu. Egunero baduzu. Egunean behin baduzu itxaso. Nire gustatu zait, zer nahi ez esatea. Nik amets gaiztoa dauzkat. Nola posible, herri txiki, kostako herri txiki berberean, entzutea kostako, Bizkaia barrukaldeko, Arratiako, Goierriko, eta ez egin nango, euskalkien festa denak herri berdinekoa baldima dira. Eta elmuga turistikoa. Bai. Elmuga, zera, ez da egin nola ditu, baina. Ardura gabekeria latza. Hori da. Bueno. Baina, telesaia gustora ikusi duzu Iruñe. Bai. Eta elmuga turistikoz hitz eginda eta horrela zuek oporretan zoaztenean, Google Mapsen ikusten dituzue lekuetako reviewak eta hori? Ez, normalean, ez? Ez tanik ere, enaiz oso zalea. Baina badakit bere biziko pixua dutela eta jende asko horren baitan ibiltzen dela. Duela gutxi lagun bat izan dut bisitan hemen,
eta proposatu nizkion bazkaltzeko leku batzuk, eta segituan sartu eta reviewak, eta, beste honek asko dauzka, baino nota bajuagoa, noski honek nota hobea dauka, baino review gutxiago, eta holako kontuak. Bai, marketing egiteko ere beste espazio bat da, baina zergatik ekartzen dut hori onera. Ezakit ikusi duzuen, baizuek Goiuri Julen eta Inigo eta baita entzuleak ere, laba proiektuak, abildua labasarea kontua Twitter eta Instagramen, partekatu zituela 2 pantailazo. Eta honela zioen txibak. Juan Albertok 2 review idatzi zituen oso denbora gutxian. Ikusi dut egia da. Gogoratu dezagun, duela gutxi ja, labak lortu duela terraza. Ze pasatu da, labaren terraza zatiak bazuela ondoko tabernak hartuta. Zergatik kostatu zaia inbeste udaletik baimena ematea labari euren terraza jartzeko. Bueno, pues hor ja, bakoitzak bereak pentsatuko du, eta baldin badaki ere jakingo du zer dagoen atzean. Bueno, zera zioen gazteleraz Juan Alberto honek laba kafetegiaren inguruan. Aldun nik irakurri, Arkakuso. Venga. Son unos sinvergüenzas, venden alcohol sin tener licencia y culpan al bar de al lado de que no les den terraza. Tachan de fachas y no tienen ni idea. Acusan de algo ilegal y ellos venden alcohol. Que se centren en lo suyo y dejen de poner reseñas a otros bares para fastidiar. Ay, si les hablas en castellano te miran mal. Que sepan que están en España y que eso no va a cambiar por mucho que les duela. Ufa. Jatorra, Juan Alberto, Bai. Eta just... Nola ibiltzen dena, baina puntuak jartzeare komeniko litzaioke tartek Juan Alberto. Bai. Baina justo duela ia urte bete Windsor tabernaren ondoan dela labako taberna, ondoan dagoen taberna hori justo oraintxe bertan terraza handirik gabe geratu dena, jarri zuen, gran servicio, muy amables y buena comida, muy recomendable. Ez dizut irakurtzen. Ni nahi no irakurri, Juan. Bueno. Zer parre gaiztoa, Goiuri. Ez que oso politia izan da zure ilusio aurpegia pentsatu irakurri egingo zenuela. Zure aurpegia nola aldatu den Arkakuso irakurtzen hasi denean, eta nola Julenek babes sarea zabaldu esateko, baino Inigo irakurri nahi zuen. Enik uste nuen Arkakusok adimen artifizialak bezala azkar ikasten duela. Orduan, aurrekoa nik irakurri bali madut uste nuen oina utziko zidala, eta hause edantzun zuen. Eta hasi barron izketan, baina beraren hau hasi, pues ez ditutziko. Ondo, Arkakusok, ez dela den ondo. Bueno, hori, eta sartu naiz sekzioa egiteko orduan, eta Googleeko labaren reviewetan bide batez ikusten baduzu eta berna bateko eta bestearen arteko valorazio puntuazioa ez dago mailarik, ez dago. Juan Albertok ezabatu du eta esango nuke ezabatu dituela. Ez dakit bere kontua, baina ez zegoen ez labakoan, ez Windsorrekoan, Juan Albertoren iruzkinik. Ara. Aizu, Juan Alberto ezin dugu entrevistatu zure sekzioan? Laban egin dezeoko elkarrezketa, itzordua laban jarri eta etorriko da, akaso? Akaso begira izango duzu. Labatik irratsaio bat egitea oso plan politiero ditzen zaitu. Gauza esango izuete, gara irratsaioak han eta hemen egitearen promesen farsanterik handienak. Egia da. Madrilera joan behar dugu, egin behar dugu... Garaion Sorgingunera joan behar dugu... Labara joan behar dugu... Bueno, hasi barko dugu planen bate... Bueno, baina labara aste arte batean. Bueno, aizu maja. Edo bestela mugituko zaitugu egunez, aizu. Edo azalduko zara. Bueno, klasean ez alde manago. Que izpelin menago. Agoa, zegoetik 12:00 15 segundu, ondo izan guztiok, muixuak, agur Arkakuso, agur entzule, aio! Keep calm and bigarren kafea.
Bueno, Arkakuso agurtu nahi genuen orain, baina junda. Baina moztu dugu... Ez, gure Entzule- txatarekin premium service bat egitea pentsatzen genuen, baina... Hau da, only for subscribers. Arkakusorekin hitz egin nahi genuen, baina Arkakusoki ez egin dugu. Bueno, gure artean hitz egin dezakegu, Bai. Edo haserre gaude. Ez. Hori ba. Julen dago pixka lekuzkanpu. Epa, ze pasatzen ari? Ze pasatzen ari hemen? Bai. Bale, orduan agur, ez da? Bai, Arkakuso ez da bada sartzen, bai, badator Arkakuso. A ber, come here. Baina... Ui, urduri nago. Bai, ikusten zaio. Zer da hau? Hau zuzeneko bat da? Bai. Gure Twitcheko eta YouTubeko eta Facebookeko eta Twitterreko ikusleak hemen daude? Eta beste inorez. Ez, irratian ez gaituzten zuten. Ez, irratian ja boletinan daude. Egia da, gauza serioetan ari dira irratian, eta... Bai, premium service. Eta hemen daukagu Arkakuso. Kaixo! Ez, faio teknikorik ez, Arkakusok iez ditu. Nik nekien! Nik ere ez. Adimen artifiziala baina azkarra etzara ikasteko, baino alde egiteko bai, Nanosegundu bat igaro da eta Arkakuso jatzegon. Eta belarriak erori zaizkio. Ekorpegi, atotxa zitu barretzeoke. Itxoin, kendu dudala txatata dena, ez dut irakortzen. Hemen, faio teknikoak ez. Faio teknikorik ez dago. Bueno, Arkakuso, orduan labatik egingo dugu saio bat? Boa, mesedez. Eta egun batean egingo diguzu room tour bat. Azaldu. Nahi duzu room tourra? Azaldu, nondik atera da Bob Esponja hori adibidez? Ai, nire urte betetzetik. Eske naiz superfan Bob Esponjana. Baditut galtzerdiak, badut pijama, baina pijama dago oraindikan neguko arroparekin. Eta bueno, ditut Bob Esponjaren puxikak erosin dituela. Begira, zer nahi duzu erakustea? Hor dago erreginak oro hori adibidez. Hau. Bai. Sin más, erosin nuen ustez kabituko zitzaidala, baina zero, begira. Gaztamelo hia. Ez zaituzte dala entzuten, begira. Ez zait kabitzen. Orduan erabiltzen dut edo... Amaika telebistako kolaborazioan nire Nafarroako nola da? Nafarroako erreginaren aldarrikapena egiteko. Eta ono. Gero hemen daukagu 3.000 Twitchetik jaso genuen Ricardo Arregisariko nominazioa. Nominazioa? Ara guri iritsi etzaiguna? Ui. Zer dago? Gero hemen Angry Birds, gero hau dupla galaktikoaren Zin dira hie? Nere Arriola eta Arkakuso. Elkar ezagutu genuen lehenengo egunean. Ez polita. Bueno, hasiko gara agurtzen Reki Zap, Ariantxi, zin gehiago dagoen Jon Liz... Hau egin du nire amonak. Indioker, eta ez da izin gehiago dabiltzen hemendik, baina hori egin duzura amonak? Bai, dakara benagre. Bueno, Arkakuso, labak hori martxan jarriko dugu, eta beste batean joango gara iruñera. Zaindu! Agur! Aio! Agur txat!